maiatzak 11, ezoiko bilkurarako deia egin dugu, eta oraintxe, atzerapen puntu batekin, minon ekitaldiari ekingo diogu. Berez, gure eguneko aztergaien zerrendan 16 puntu genituen, minon bi proposamen, bai 8garrena eta bai 10garrena EH Bilduk atzera egin ditu eta eskatu du bertan bera lajatzia. Hortaz, ondo iduritzen balin bazaizue, baina ez naiz zenbakiak kalkulatzen hasiko, minon 8garrena eta 10garrena ez dugu gaurkoan jorratuko. Ondo iduritzen balin bazaizue beraz, eta uste dut gaur badugula lana eginkizun eta egiteko eta guguare bai, beraz, hasingo gara. Lehenengo puntua da, honako bilkuretako aktak irakurri eta onartzia bidezkoa bada. 2022ko ekainaren 22, urriaren 27, abenduaren 1, abenduaren 22, eta 2023ko martxoaren 2, 30, eta apirilean 27koa. Berez, ondo iduritzen balin bazaizue eta aurrekoan bozeramaile bileran aipatu genuen bezala, onartzeko proposamena egingo dugu eta deskuidoan norbaitek zuzenketaren bat egitea premiazkoa ikusiko balu, orain ez dela esan daiteke, premiazkoa ikusiko balu, bazpadere zabalduko genuke epe bat, adibidez maiatzen 20 arte, gaur 11 da, eta zuzenketa egietakoren bat, baldin eta onartzen baldin batugu, proposatzeko. Ondo irutzen zaizue? Bai. Bai, kaixo, arratsaldeon, galdera bat egin nahi genuke honen inguruan. 7 akta, udalbatzetako akta dire uste dut, ez banago oker proposatzen direnak. Egia esan, 7ak irakurtzeko denbora ez daukagu. Oroimena ere, 2022ko ekainan 22an zer esan zen eta zehazki nola jardu ginen ez daukagu gogoan. Pentsatzen dut eta aurrekoan aipatu zen bezala ulertzen dugu aktak literalak direla, ezta? Idazkari jaunak. Ordan aktak literalak diren heinean, ulertzen dugu ongi jasua egongo dela, baina ez daukagu gaitasunik nolabait bermatzeko edo jasotakoa hitz egindakoaren berdina zela. Ulertzen dugu aktak izan beharko luketela bilera bukatu eta hurrengo bileran akta onartzea gehienez, eta 7 bileretako akta noski nekez ziurtatu dezakegu jasotakoa benetazkoa den edo. Bai, aipatu nahi genuke, ez bagaude oker, badaude oraindik lehenagotik edo nolabait izandako udalbatza batzuetako aktak onartu gabe izan daiteke, zeren ez ditugu guztiak behintzat gure artxibategian jasoak ikusi eta falta dire hau ez gain zarragoak diren beste akta batzuk ere oraindik. Bai, aurrekoan bozeramaile bileran aipatu nizuen falta diren akta guztiak onartzeko proposatuko dugula hauteskundeak pasa eta gero beste udalbatza bat eta noski gaurko bileraren aktare onartzeko. Normalean agintaldi bukaeran horrela egiten dugu. Jakina denez eta aipatu genuenez, aurreko udalidazkariak oker espaldimanago sinatzera etorri da eta sinatuak ditu atzo bisita egin zuen eta horrela ulertu dut. Orduan, pentsatzen dut datozen egunetan zabalduko direla eta aurre ikuspena izango genuke akta hau egiteko, gaurko bilkuraren akta egiteko denbora eman eta idazkaritzatik esaten zaigunean ekainak horrela aurreratzen dut, minon ez da ziurra, ekainaren 8 edo 15 ingo genuke aktak onartzeko azkeneko udalbatza. Pentsatzen dut, aste hauetan, pixkanaka bidaliko direla. Oker espaldin banago 6 dire, ez? 6 gehi, 7. 7 gehi hau. Uste non 6 zirela.
Bai. Horrela finkatu dugu eta zalantzarik ez datorren agintaldirako prozeduraldetik hobekuntza egiteko beharra badagola gogu ere bai eta pentsatu nahi dut horretan asmatuko dela. Bai, orduan hori proposatuko dugu, aktaok onartzea. Bai. Zer da, arazoren bat edo? Bale, barkatu, enekien arrazoia. Orduan pixka bat ditxengo dugu. Es que no me he dado cuenta de la situación, estábamos diciendo que... Ez naz konturatu goberaz, esaten ari nintzen, akta hauek proposatuko ditugula, onarpenerako, eta zuzenketaren bat egin behar bada, epe bat emango dugu, gehi arte. Eskari horiek formulatzeko. Eta komentatzen genuen, ekainaren 8an edo 15ean, deialdi bat egingo dugula, bilkura bat egiteko, eta hor akta konartu egingo ditugu. Bezala, akta hauek onartzearen alde. Vale, lo siento, es que como no estaba, nosotros nos vamos a abstener en la votación de las actas
teniendo en cuenta que nos... Guk abstentzioa emango dugu, kontuan hartuz, ez daudela akta guztiak, kontuan hartuz ez daudela guztiak gaztelaniaz, beraz ezin du taldeko botoa eman. Eta, pentsatzen dugu, nolabait, akta bat dokumentu publikoa dela, gero udaletxeko webgunean argitaratu egiten da, eta edonok dauka sarbidea, eta beraz, euskaraz eta gaztelaniaz egon beharko litzateke, ulertzen dugu guztiaren zergatia, eta abstentzioa emango dugu. Beraz, aktak onartzearen alde, kontra, abstentzioak, onartuak. Bigarren gaia, 2023ko lehenengo hiruhilekoaren hiruhileko informazioaren berri ematia. Ordaintzeko batez besteko epia, merkataritza operazioetan dagoen berankortasuna eta aurrekontuaren ejekuzioari dagozkiona. Eskatuko diot Jo Mari Altunari aurkeztea eta gero hitza hartu nahi dutenek aukera izango dute. Berri ematea da. Bai, eskerrik asko Txomin, aipatu bezala, lehenengo 2023ko lehenengo hiruhilekoaren hiruhileko informazioen berri ematea, alde batetikan ordaintzeko bataz besteko epea eta bestaldetikan ere aurrekontuaren ejekuzioa. Bataz besteko epea 2023ko lehenengo hiruhilekoa 22,44 egunekoa izan da, bataz bestekoa, hau da, Hondarribik udala, Arma Plaza Fundazioa eta Hondarribia lantzen, bataz bestekoa 22,44, eta normalian hemen gertatzen dena kopurua, bataz besteko kopurua 4 milioi pasatxokoa izan da, eta lehenengo hiruhilabetetan urtero gertatzen dena, arautegiak onartutako epetan gaude, eta normalian lehenengo hiruhilabetetan beste hiruhilekoekin konparatuz gertatzen da ordainketa eguna epe hori altogoa dela. Zergatia, lehenengo hiruhilekoetan gertatzen dena da iazko, kasu honetan 2022ko likidazioa izaten da, eta aurreko urteetako fakturak iristen diren heinean, sarrera horiek gauzatu behar dire, baita ere kredito gehigarriak iazko urtekoak gehitu, eta horrek egiten du 22, 21, kasu honetan 22, 44 juten dela, eta gero normalian azkeneko hiruhilekoan 10 egunetik jaisten da bataz bestekoa. Eta esan bezala, berriro dio dokumentazio Foru Aldundia bidali da, eta epetan gaude bataz besteakin. Kontutan izan behar dugu ere bai, Hondarribia lantzen epetikan pixar bat gora dago, naiz eta hiruak batian egon, eta dena badakigu, udalako prozedura bat dela, eta Hondarribia lantzenen, barruko antolakuntza dela, eta jakin faktura guziak onartzeko bai edo bai, administrazio kontseilua deitu behar dela, eta horrek atzeratzen ditu egunak. Bestalde, lehenengo hiruhilekoen aurrekontuen exekuzioa, alde batetikan sarrera ditugu onartutako aurrekontu 25.160.000koa, eta gero baditugu gehikuntza batzuek, momentu hontan 21.200.000 euroan daudela, eta hau ikusten badezute alde batetikan sarrerak hor daude bai zuzeneko zergak, zeharkako zergak, tasak eta bestelako sarrerak, eta baita ere transferentzi arruntak. Eta hemen ikusten dezuten lehenengo zutabetik azerako aurrekontutak gaur egun ez, hiruhilabete bukaerarako aurrekontu honetan, finantza aktiboak 20.000 eurotikan 6.456.000 eurora igo direia, eta hau altxortegitik igotzen da kredito gehigarriak aurrek urtetatik datosten zenbait lanak edo inbertsio etengabe daudela urte batetik bestera, eta hori mantentzen da. Gaur egungo sarrerak onartutako eskubidea 6 milioikoa dira, eta
momentu hontan 3.800.000 euroako diru bilketa likidua. Eta gero bestalde batetikan gastuetan, berdin 25.160.000 euroko aurrekontutik 31.000-ara igo gerare bai, eta gastutan hemen ikusten da hasierako aurrekontuan kopuru aldaketa handiena izan dela 6. atalan inbertziotan 2 milioi onartu genituen urte hasieran eta ja dagoeneko 5.900.000 daude aipatutako gehitutako kredito hoiekin. Hemen ez dira sartzen noski apirilen egindako udalbatzan gehitu genetun kredito aldaketan 12 milioi hoiek, eta esan bezala gastuak gaur egun onartutakoak 4.900.000 pasatxoak eta ordainketa likiduak 4.600.000 eurokoak. Eskerrik asko. Bai, hitz hartu nahi da. Bai, Igor. Bai, mi esker. Azalpena entzun da, faltan botatzen dugun gai bat edo komentatzea gustatuko litzaiguke eta azalpen bat emateo pentsatze dut denontzat beharrezkoa izango den azalpen bat beharko dugula. Izan ere, azkeneko aldian gai honi buruz edo ordainketa epei buruzko txostenari buruz aritu ginenean, obligaziorik gabeko fakturen inguruan aritu ginen, eta oraingoan ere horren inguruko galdera bat egin nahi dut. Izan ere, dokumentazioa aztertuta deigarria da, eta uste dut deno jakiteko moduko informazioa dela, badaude hor obligaziorik gabeko 1.000.000 euroko fakturen ordainketa kopurua, eta bidali zaigunez fakturen zerrenda, ordaintzen den fakturen zerrenda horretan 2014, 2016, 2018, 2019, 2020, 2022 eta 2023ko fakturak azaltzen direnez, pentsatzen du denoitzat jakiteko interesgarria izango dela ia nola 2014tik datozen fakturak orain azaltzen diren txosten honetan. Eta deigarria denez, azalpen bat ematea eskertuko nuke. Beste interbentziorik egin nahi da? Ez? Bai? Nik hizkuntzen irizpidean inguruan egondu gara dokumentazioa begiratzen eta epatu dugu zein garrantzitsua den denok ulertzea dokumentazioa. Begiratu dugu eta soilik espainolez da orduan ohar hori. Barkatu, zein dago espainolez? Lehenengo, bigarren puntuan bialdu denean dokumentazioaren inguruan azaltzen den dokumentuen izenak berak daude espainolez eta ondoren periodo medio de pago, PMP edo hori txostena zeran dagoena, sarean dagoena soilik espainolez dago eta pentsatzen dut ez dela bakarra izango, hemen detalle de pago eta horiek ere espainolez bakarri daude. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, normalian nik uste dut bizkuntzetan jaso oitugula eta adiraziko dugu, kontu hartzaileari adiraziko diogu. Eta ez dakita azalpena eman nahi den, egin den galderari erantzuna eman nahi zaion? Bai, arazorik gabe txomin, bai. Alde batetikan, bestetan ere galdetu da eta gero ere azaldu da, erantzuna eman da, batzutan zenbait faktura iristen dire, registratu gabe gelditzen dira, eta beste batzutan horrek kopuru bat badaka, eta beste alde aipatu dituzun aurrek urtetakoak 13, 14 edo urte horietakoak erantzuna baduzu kontu hartzaileak zuzenian zuri emanda erantzun oso teknikoa. Eta erantzuna oso argia da, ez daude fakturarik ordaindu gabe. Noski badaudela, azken hilabete hontan iritsitakoak, epe badagola, eta hilabete hontan, edo datorren hilabetean 30 eguneko epe horretan ordaintzen direnak. Eta beste horiek jakin, orain dela 2013 lehenago egintzenian IDFEN
izen baitan informatikakin, Foru Aldundiko izfekin programa aldakete egondu zen, eta zenbait faktura hor gelditu ziren ezabatu gabe esate baterako, ez zirela ordaindu, baizik eta ordainduta zeudenak. Eta orduan, hori egin dela, zuriketa hori eta txostenian hori agertzen da, eta Igor, erantzuna badakizu kontu hartzaileak teknikoki azaldu dizulako, eskerrik asko. Ondo, hirugarren gai hartuko dugu orduan, herritarrak batzordetik, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Hondarribiko Udalaren arteko hitzarmena onartzeko proposamena, mendekotasun prestazio ekonomikoa jasotzen dituzten herritarrek jasotako zaintzaren kalitatearen aldiko jarraipena egiteko. Gotzoneri eskatuko diot, gaia aurkeztea mesedez. Bai, eskerrik asko txomin, arratsaldeon guztioi. Gipuzkoako Foru Aldundiak kudeaketa mandatu bat egin dio Hondarribiko Udalari. Mendekotasuna ekosko prestazio ekonomikoa jasotzen dituzten pertsonen zainketen kalitatearen aldizkako jarraipena egiteko. Seguimientua jarduera teknikoa da eta honako helburu ditu. Etxebizitzaren arreta, bizikidetza eta bizigarritasun baldintzak egokiak betetzen direla egiaztatzea, zainketen kalitatea bermatzea eta etorkizunean gerta daiteken arretarik gabeko egoerak prebenitzea. Jarraipena gutxienez 2 urtez behin egin behar da. Eta etxean bizita bat egitea eskatzen du. Etxe bizitzaren baldintza fisikoak eta egokitzapena ezagutzeko, eta bertan, mendekotasuna duen pertsonari eta zaintzaileari informazioa, orientazioa eta aholkularitza emango zaie, baita zaintzaileari elkarrizketa bat eta prestazio ekonomikoaren onodadunen mendeko pertsonari elkarrizketa ere. Mendekotasunezko prestazio ekonomikoak aldundiaren eskumenaikoak badira ere, gizarte zerbitzuen ardura da mendekotasuna duten pertsonen haien hartatzeko behar diren baliabide eta zerbitzu eta prestazio egokiak dituztela bermatzea. Udalerri honetan prestazio mota horiek jasotzen dituzten mendeko pertsonek oinarrizko gizarte zerbitzuetan espediente bat eta referentziazko profesional bat esleituta dituztenez, logikoena da jarraipena ezezik pertsonaren arretarekin zerikusia duen guztia oinarrizko gizarte zerbitzuek egitea, arreta hurbila, jarraitua eta integralea emateko. Jarraipena egitea eta oinarrizko udal zerbitzuek egitea beharrezkotzat jotzen denez, kudeaketa mandatu hitzarmena sinatzea proposatzen da Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Hondarribiko Udalaren artean, mendekotasunezko prestazio ekonomikoa jasotzen dituzten persona jasotako zainketen kalitatea aldizkako jarraipena egiteko. Eta hori da gaur ekartzen duguna gaur bozkatzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Gotzone, hitzartu nahi da? Bai. Bai, ahotsan hitz udaltaldetik begi honez ikusten dugu zerbitzu bat, kasu honetan mendekotasun prestazio ekonomikoa jasotzen dituzten herritarrek jarraipena eta bere zaintzaren edo nolabait kalitatearen inguruan lanketa egiteko udaletik bertatik egitearen aukera. Foru Aldunditik bidaltzen dute hitzarmen proposamena eta Gotzonek aipatu dituen xehetasuna jasotzen ditu hitzarmen proposamen horrek, baina batzordean eztabaidatzen aritu ginenean hitz egin genuen noski honek pertsonal behar batzuk badituela, zeren gai hau 200 bat pertsona dira mendekotasun prestazioa jasotzen dutenak, eta kudeaketa hau egiteko pertsonala beharrezkoa izango da. Gaur egun gizarte zerbitzuetan saturazio bat daukagunean eta lankarga handiago bat jartzen dugunean noski baliabideak jarri behar ditugu. Eta hori da faltan botatzen duguna gaur ekartzen den puntu honetan. Izan ere, Foru Aldundiak lanketa hau egitegatik kopuru batzuk ordaintzeko konpromisoa hartzen du, baina guk ez daukagu aztertuta edo behintzat guri etzaigu jakinarazi, hala eskatu bagenuen ere batzordean etzaigu jakinarazi, ze aurreikuspen daukagun udal bezala, ze baliabide pertsonal eta ekonomikoak beharko ditugun zerbitzu hau eskaintzeko, herritarri eskaintzeko, eta Foru Aldunditik jasoko den kontraprestazio horretan ze kopuru jasoko ditugun. Uste dut hori oinarrizko
lanketa bat izan beharko lukela, aurreikuspen bat egin beharko genukela zerbitzua ematen hasi aurretik, eta iruditzen zaigun neurri batean ditugun baliabideekin ala nola erantzunten hasiko gerela behintzat, jabetzen geren artean zerbitzu hau emateak behar tekniko eta humano gehiago beharko dituela, eta iritsiko gera beti bezala berandu zerbitzu egoki bat ematera. Orduan, gu hitzarmena sinatzearen aldekoa gera, baina eskatu behar daukago ere, udalaren aurrikuspen lanketa hori egitea lehenbailen, baliabide humanoak lehenbailen jartzea lanketa honi edo guk hartzen dugun konpromiso honi erantzuna eman alizateko, eta ulertzen dugunez foru aldundearen borondatea hau trinkotzea dela, pertsonal baliabide horiek ere modu trinkoan kontratatzeko aukera aztertu eta gauzatu dadila. Mila esker. Eskerrik asko, beste interbentziorik, ez? Beraz, hitzarmena sinatzaren alde, hau batez, onartua. Laugarren gaia, udala batzordean jorratu zen, eta 2023ko lanpostuen zerrenda aldatzeko proposamena izenburupean ekarki dugu. Hortaz, Txizuneri emango diot hitza aurkezpena egiteko, eta gero interbentzioak izango ditugu, eta gero bozketa. Eskerrik asko Txomin. Antolakuntza prozesu honetan, etengabeko prozesu honetan, dena dugu guan aurreko hilabetien egindako udalbatza lanpostuen zerrendan zenbait aldaketa proposatu eta onartu zirela, eta lanpostu zerrenda aldaketa hau martxan jarritako eta azken hilabetetan aurrera emandako prozesuaren baitan egiten da, non da langilegoaren egitura modernizatzea dela helburu nagusia. Kasu honetan, aurreko udalbatzan aipatu bezala gelditu ziren nahi genuen udalbatza hontara gizarte zerbitzu sailako azterketa pertsonal sailetik, eta gaur egun ekartzen diren moldaketaz gain, jakin badakigu txostenetan nola saldu dira eta batzordetan aipatu ere etorkizunari begira zenbait aldaketa proposatzen dira, bestea, oinarrizko gizarte zerbitzuen koordinatzaile eta ekintza sozial eta garapen komunitariorako teknikari lanpostuak sortzea, aspektu teknikoki dagokienez eta unitate administratibo indartzea, bestea beste, berdintasun teknikari baten beharra identifikatzeren, haren kokapena estrategikoa aipatu bezala, estrategikoa zalantzan jartzen den arren nun kokatu behar den, baina bere izaera transversala denik, gian gizarte zerbitzutatik haratago jarduera eremua dela konsideratzen da, eta antolakuntza esparrori gerorako datorren agintaldia zileran gauzatu beharko da. Kasu honetan, proposamen honek etorkizunari begira gizarte zerbitzuen jarduera modu eraginkorragoan aurrera emateko abia puntu dela konsideratzen da, eta izan ere zerbitzu horretatik eratorritako idatzi eta txostenetan jasotako egitura proposamena bere egindu pertsonaletik eginda, eta hala ere guzti hau egikaritzeko denbora behar izango da, eta gainerako departamentu guztietan bezala pausoz pauso egin behar izango dira aldaketak. Kasu honetan, ezinbestekoa konsideratzen dugu ala ere, zen lehenengo fase honetan lanpostu teknikoari bere mailari egokitutako ordainsariak esleitzea, urtetan badakigu aldarrikapenak izan direla, eta naiz eta ordainsarien inguruan beti desadostasunak egongo diren, irizpide teknikoa jarraitu da, eta egungo egoerari modu egokienan moldatzen diren ezaugarriak proposatu dira.
Jakinda, beti ere gogoratuz langilegoaren egoera aldagarria dela eta etengabeko aldaketa honetan lanketa sakona egin beharko dugula ere. Orduan, aipatu dugun bezala, proposatzen dela kasu hontan, proposatzen duguna da gizarte zerbitzutako arduraduna destino osagarria 22koa eta guztizko ordaintzariak udalitz dioguna 20a. Eta bigarrenik gizarte langileak destino osagarria 17 eta guztizko ordaintzariak udalitz, hau da, 16 nivela eta hau da gure proposamena. Eskerrik asko. Bai, hitza hartu nahi da. Bai, Igor. Gure taldearen aldetik, esan beharra daukaguna da, eman den azalpen guztia, gizarte zerbitzuen departamentuaren estrukturazio baten azalpen hori interesgarri xamarra iruditzen zaigun arren, azkenean irakurri den proposamenak ez duela jasotzen egiten den hausnarketaren oinarririk. Etengabeko hobekuntza aipatzen den horretan, noski etengabeko hobekuntza bat behar du lanpostuen zerrendak, baino hemen bihurtu duguna da udalbatzatik udalbatzara ekartzen den gai bat ia. Eta lehenik eta behin behar duguna da lanpostuen zerrendaren estrukturazio bat landu, askotan aipatu dugu gai honen inguruan ditugun gabeziak, lanpostuen zerrendan ikusten ditugun lanpostu huts ugariak, eta baina kasualitatez, hausnarketa bat egiten da departamentu baten estrukturazioaz interesgarri xamarra izan daitekena, baina gero EAJak egiten duen proposamenean soilik jasotzen duena soldata igoera bat besterik ez da. Kasu honetan proposatzen direnak soldata igoera batzuk besterik ez dira. Ados egon gintezke ziurrenik badirudi orain behintzat berdintasun teknikariaren beharraz udal honetan eta txostenean jasotzen da, hausnarketa bat egiten da, eta interesgarri xamarra den hausnarketa bat egiten da. Talde guztiak martxoan 8 begira egindako konpromisoan edo adierazpen konpromisoan jasotzen genuen berdintasun teknikaria aurten 2023 urtean kontratatuko genuela, hausnarketa bat egiten da interesgarri xamarra dena eta ez da jasotzen EAJaren proposamenean. Gizarte zerbitzuen departamentuaren estrukturazioa bai teknikoki eta bai administratibo beharrei interesgarri xamarra jotzen dugu egiten den hausnarketa, baina ez da jasotzen EAJaren proposamenean, lastima. Eta planteatzen dena soilik soldaten igoera bat da. Eta guk uste dugu gauzak ez direla horrela egiten. Soldatan igoerak jasotzerako garaian lanpostuen balorazioa egitea ezinbestekoa da. Txostenak berak ere hori jasotzen du eta 11 bider ere horretaz aritu gara. Baina ez duzute lanpostuen balorazio bat abian jartzen. Aldian langile bat edo besteren soldata igoera da proposatzen duzutena. Eta hori ez da prozedura zuzena. Deigarria kasu hontan, langileek beraiek ere ez dutela begi honez ikusi egindako proposamena. Bestalde batetik, ahotsan hitzetik, behin eta berriro legealdi honetan, aipatu izan duguna da lanpostuen zerrendaren aldaketak begi honez ikusteko inflexio puntu baten beharra genuela. Eta inflexio puntu hori aldi baterakotasunaren abusuaren inguruan zegoen. Horreri muga jarri eta hori eraldatzen etzen bitartean ez genuela lanpostuen zerrendan adostasunik lortuko aipatu izan dugu, ez dakitzen bat aldiz. Gaur egungo datuak, gutxi gora bera, Hondarribiko udalean, ez banago oker, 129-130 langile ditugu. Karrerako funtzionarioak 40, 131, taldi baterakoak
modu ezberdinetan, baina 89 edo 90 ez dakit, ze azken egunetan aldi baterako programa bitartez ere ez dakit zehatz zenbat kontratatu diren, baina kontratazio batzuk egon dira. Pertsonal gaiak aztertzen ditugun bakoitzean aldi baterakotasun tasak gora egiten du. Langileren prekaritatearen lidergoa lortu duzu Txomin. Lidergoa, ia 70. Zu alkatezarenetik gora eta gora eta gora eta gora egin du aldi baterakotasun tasak. Ez dugu lertzen. Ez dugu lertzen, eta niri behintzat pertsonalki esango dut lotxagarri suertatzen zaidala erakunde publiko batean langileen baldintzak prekarioagoak izatea enpresa pribatuan baino. 79ko aldi baterakotasun tasa. Zinez gaitza. Baina hau da, erakutsi zaiguna da, behintzat, edo interpretazio hori egiten dugu, zeren 11 bider jardun gara gai honi buruz, eta beti azaldu zaigu, helburu bezala, ia hurrengoan, inflexio puntu horri norabide aldatzea lortzen dugun, baina guk egiten dugun interpretazioa da, hau PNU-ren langile politikaren ondorioz dela. Eta honi ez diogu babesik emango. Mila esker. Eskerrik asko, Igor. Aluzio egin didazunez, nik ere erantzun ningu izut. Igor? Ze uste dut argazkia panoramikoa egiten balin baduzu, ahaztu zaizkizula zenbait datu. Eta zuk badakizu. Ahaztu intzaizkizu. Ez naiz horietan, hasiko. Bino, mesedez, panoramikari erreparatu. Borontate balin baduzu, borontaterik ez baduzu, eta nerekin zuzenian sartzeko asmo balin baduzu, lasai. Oitutan nago. Rentziorik? Bueno, vale. Igor, aluzioengatik, beste guztiak ez ditugu aspertuko, Irakurketa hau Txomin, alkate zaren einean noski, alkateari egiten diogu bainik eta talde bezala egiten ditugun irakurketak, alkate zaren einean herritarren ordezkaritza duzulako egiten dugu noski. Ez maila pertsonalean. Espero dut, hemen egiten ditugun interbentzioak ezartzea maila pertsonalean ordezkari garen einean, eta kasu honetan alkate jauna zaren einean egiten dugu irakurketa. Aurreko udalbatzan oroituko zarete, langile politikaren edo langilegoaren politikaren erreprobazioa eskatzen genuela. Eta gaur zuzendu naiz, alkate jaunari, Txomini, zuri Txomin, izan ere, gai hau behin eta berriro errepikatu izan dugulako, eta zuri zuzendu izan naiz, udalbatza bai eta udalbatza bat bestea ere bai, aldi baterakotasun tasaren inguruan. Eta irakurketa orokorra egiten dugunean, irakurketa orokorra egiten dugu aldi baterakotasun tasaren inguruan. Eta esan dudan bezala, gora eta gora eta gora besterik ez du egin EAJaren alkatetza Txomin Sagarzazuk duen eskeroztik, 2015-etik ari naiz kasu hontan. Oso ondo, Igor. Beste ire txanda emango digu. Josu? Bueno, gaur puntu honetan azaltzen ari gara bihar azkenengo bilan izan gendun gizarte zerbitzuaren strukturaren inguruan
bere, bueno, aldaketa batzuk, ez da. Es decir, en todo caso, lo que tratamos, o por lo menos incluso los niveles de salariales o de niveles que se plantean. Gizarte zerbitzuei aurkezten zaizkien soldata mailak, baina esan nahi dut lehenik eta behin, duela gutxi aldatu ditugula zerbitzuen alderdia eta antzinatasunak eta zerbitzu mailak, kultura arloan ere aldaketak egin ditugu. Ez mailak, osagarri batzuk ezarri ditugu, hirigintza arloan ere bai, eta liburutegian. Eta orain gizarte zerbitzuen sailari dagokio. Denbora zeramatzaten, behintzat planteatzen, hobekuntza esanguratsuak beraien baldintzetan, ez ziren ari zegozkien mailetan lanean, maila horiek ez ziren egokitzen egiten zuten lanari, bai adardudanetik, koordinatzailetik, baita oinarrezko gizarte langilei dagokienez ere, lan horrek aintzatespena behar du, lan konplexua da, zaila, zuzeneko harremanak dakartzalako berekin, hor hartatzen den pertsona mota ere zailtasun erantziak dakartza, eta horregatik, lan horrek behar du espezialitate bat eta batzuetan empatia handia eskatzen du. Batzordean planteatu genuen, bai batzordeak, bai langileek, maila hitz egin zen, 16. maila, 17. maila, hortzegoen eztabaida, azken batean batzordeak aho batez ezarri zuen 16. maila. Baina nire ustez, bai urrats bat bada, baina seguruenik sakontasun gehiago eskatzen du, azterketa sakonago bat. Aurreko puntuan onartu dugu gauza bat, eta izan ere, aldundiarekin hitzarmena, pertsona batzuei hartatzeko moduari buruz, eta aldundiak diru kantitate bat eman digu, hitzarmen hori guk kudea ezagun, ez? Baina gizarte zerbitzuetan ere arazo bat dugu egiturazkoa, ze ez dute nahikoa langile, hainbat eskumen hartu ditugu gure gain, edo aldundiak eman dizkigu, baina ez dugu nahikoa baliabide, ez dugu nahikoa egitura horretarako, eta hor dago koxka. Horregatik, gure talde sozialistak ikusten du, udal honetan badirela sektore batzuk, batez ere interinoen arloari dagokienez. Ezakitaz, abenduan ziren azterketak, ez dakit nola dauden gauzak, horrek ere kezkatzen gaitu, eta badira sektore batzuk, administrazioan, eta administrazio laguntzaile batzuk, dagokiena, baina maila txikiagoetan daudenak. Kultura sailean, idazkaritzan, baita sakean ere, bezeroen arretan esan nahi dut, jendearekin lanean ari dira, eta administrazio laguntzaile kategoriak dituzte, horregatik lanketa bat eskatzen du horrek. Udalaren ikuspegitik onartu beharra dago pertsonal arduraduna ari dela, ahalegin bat egiten, baina ez da nahikoa. Hori sakondu egin behar da, bereziki udal baten oinarrizkoena da, langilek konfiantza izatea zuzendariarekin, alkaterekin eta zinegotziekin, eta horregatik erantzun zuzena behar dute, eta uste dut ez garela ari erantzun hori ematen. Edo orain behintzat heldu diogu berriz, baina denbora luzean utzikeria egin dugu honekin. Horregatik soldata aldetik iruditzen zaigu ez direla oso igoera handiak izan, 2koak, 3koak, inflazioa kontutan hartuta, ez dira igoera handiak, eskasak dira. Esandakoa esanda, iruditzen zait hobetzeko tarte handia dagoela, bai egitura eta bai udaleko langilei ematen diegun arreta, iruditzen zaigu ahalegin handiagoa egin behar dela, ze haien mende gaude, eta horiek beraiek gabe udalak ez du inoiz funtzionatuko,
horren jakitun izan behar gara, jabetu behar gara horretaz, eta guk alde bozkatuko dugu urrats bat delako. Eskerrik asko, arratsaldeon. Bost ordu barru azten dira hauteskunde kanpaina beraz azken udalbatza da, eta nik uste ikuspegi osoa ikusteko eskertzekoa da nik uste eremu horretan egindako lana. Pandemia bat tarteko, nik uste lan handia egin izan dela, guztion aldetik, tokiko gobernuaren aldetik eta oposizioaren aldetik, utxune, eta kasu honetan ez dut errepikatuko hemen izan dena, bakarrik bi langile egon izan zirela eta guk salatu genuen, eta guzti agerian geratu zela ez dela genero ikuspegia erabiltzen olako txostenak egiten direnean. Gizarte zerbitzuak eremu feminizatua da, Josuk aipatu zehar bidez, zein olako zailtasuna dauzkaten langile horiek lana egiteko momentuan, eta guretzat ez zaigu aski egindakoa, abstentziora joko dugu, pena legealdia amaitzear dagoela, baina dena den guk iragarri egin nahi dugu hurrengo legealdian seguru lortuko dugula berdintasun zaila eta berdintasun teknikaria izatea. Hortan aleginduko gara, eta nik uste nahiko helduta dagoen. Txisunek beste 4 urte izango balitu, berak onartuko lukeen berdintasun teknikaria eta berdintasun zaila. Gure alde baitago. Baina, bueno, eskerrik asko. Eskerrik asko, Xavier. Orduan, ondo iruditzen bali mazaizue, bozkatu ingo dugu proposamena. Beraz, lanpostuen zerrendaren aldaketaren alde. Kontra. Abstentzioak. Gehiengoz onartu. Ogasun kontu eta ondare batzordean jorratutako gai bat da hurrengoa. Hiri-lurren balio gehikuntzaren gaineko zerga arautzen duen ordenantza fiskala aldatzeko proposamena. Kasu honetan ere, Txisunei emango diot hitza, azalpena egiteko, hitza hartuko dugu, nahi baldin bada behintzat, eta gero bozkatzerik ingo digu. Eskerrik asko, Txomi. Bai, aipatu den bezala hiri-lurren balioaren gehikuntzaren gaineko zerga arautzen duen ordenantza fiskalak 7. artikuluaren 4. paragrafoak adierazten duenez zerga oinarria zehazteko sortzapen unean lurraren balioa biderkatuko da ezarritako balioaren gehikuntza sortzeko aldiari dagokion koefizientearekin. Koefiziente horiek gehiengo koefiziente horiek eguneratu egin dira Gipuzkoako lurralde historikoaken 2023ko aurrekontuetan, aurrekontu orokorretan, eta kasu honetan proposatzen dena foru aldundiak hau onartu ondoren, guk proposatzen duguna da koefiziente horiek, dokumento teknikoa da, koefiziente horiek batzutan azaldu zen bezala batzordean igotzen dira kopuru txiki batean 0,01, 0,02, bai igo, batzutan zerbait gehiago, eta baita jetxi ere, eta orduan guk egiten duguna da foru aldundiak koefiziente horiek aldaketa urtero foru aldundiak agindu bate bitartez proposatzen ditu, eta udalak ezinezkoa du hiri-lurren balio gehikuntzaren gaineko zergaren ordenantza foru aldundiak onartutako koefiziente horiek baino handiagoak, eta hori dela eta egiten dugu egokitu. Eta kasu honetan proposamena da hiri-lurren balio gehikuntzaren gaineko zerga arautzen duen ordenantza fiskala aldatzea eta egokitzea foru aldundiak onartutakoen araberara koefiziente berdinekin. Eskerrik asko. Bai, hitza hartu nahi da. Bai, ulertzen dugu, Hondarribiko udaleko arautegia egokitu egin behar dugula
foru aldundiak egiten dituen aldaketetara behintzat gehienezko tasa horietan. Eta kasu hontan, ulertzen dugu egokitzapen hori foru aldundiak egindako proposamen berberera egokitzea dela proposatzen dena. Eta gauza batzuk botatzen ditugu faltan. Alde batetik, foru aldundiak koefiziente hauek aldatzen ditunean, helburu batzukin eta arrazoi batzukin aldatuko dituenaren ziurtasuna badugu, eta ez txostenetan, ez azalpenetan ez da azaldu zein den koefizienteen aldaketa horien oinarria edo arrazoia. Eta arrazoia izango litzake interesgarria ezagutzea jakiteko zergaitik foru aldundiak aurreko urtean ebatzi bazuen koefiziente batzuk izatea orain aldaketa egitea proposatzen duen. Beste alde batetik, ez dugu behintzat jaso dokumentazioan jasoko diren zerga hauen aldetik egiten diren aldaketak ze igoera edo ze jaitsiera izango duen gure aurrekontuen ikuspen batetik. Uste dugu balorazio bat egitea beharrezkoa litzatekeela eta aurrekontuan aldaketarik eragingo badu, aurrekontuaren ere aldaketa bat proposatu beharko litzatekeela, ez soilik gastuen ikuspegitik egiten dugunean, baita ere dirusarreren ikuspegitik egiten dugunean egokitzapenak egin beharko baitira. Eta azkenik, eskaera bat egin nahi dugu, ez? Ordenantza fiskaletaz ari garenean, maiz eskatzen dugu denborarekin eztabaida bat egitea ditugun ordenantza fiskalen inguruan, ez? Guri gustatuko litzaiguke adibidez bide publikoaren okupazioaren ordenantza fiskala aldatzeko eztabaida bat egingo bagenu eta egokituko bagenu egungo errealitate batetara. Iruditzen baitzaigu bide publikoaren okupazioaren inguruan egiten dugun zerga bilketa ez dagoela eguneratua eta ez dela modu egokian egiten. Horregatik, eskaera luzatu nahi dugu ordenantza fiskalen inguruan aritzen garenean, ez soilik gobernu taldearen proposamena batzordean ja behin egindakoan mahai gainean jartzea, baizik eztabaidarako, hausnarketarako epe bat har dezagula eskatzen dut. Mila esker. Eskerrik asko, Igor. Beste norbaitek hitzartu nahi du? Ez? Proposamena bozkatzeari ekingo diogu. Proposamenaren alde? Kontra? Abstentzioak? Onartua. Seigarren gaia, udalerria batzordean jorratu zen, 7. bezala, eta seigarren gaiak indarrean dauden arau subsidiarietako bereziki hondartza kirol inguruan. Itsas lehorreko jabari publikoko lurrak beharrezkoak ez direla deklaratzeko, desafektatzeko eta udalari doan lajatzeko eskaiera, 10 bat hondartza ere izapidetzen ari den apoan. Uste dut nik ere ez dudala ulertu. Irakurri dudanaren arabera bintzat, uste dut ez dudala oso ondo ulertu. Eta berez, denak ezagutzen dugun, bazpadarea saltzen dut, esan dudan minon txukunago, espero dut. Bai kiroldegia, bai futbol zelaia, hondartza futbol zelaia, eta bai kiroldegi inguruak, kostaz, transizio ekologikorako ministerioari eskatzia, beren beharrik ez dutela aitortzia, gero desafektazioa egitea eta udalari doain
ematia. Hori egiteko eskaera. Espero dut aurrekoa minon txukunxago izatea. Eta isildu ingo naiz, bestela handik okerrago izango dut. Eta orduan, txalori eskatuko diot mesedez azaltzeko eta gero txanda irekiko dugu eta azkenik bozkatzearik ingo dugu puntua. Mi esker eta hartzalde honek hori. Batez ere, damagu urteak gai honekin, mai gainean, eta beti danik bai alderri batzueko bestiak beti mozioak sartzen. Damagu urtiak bai, baino nahiko nuke eskertu batez ere, bai beste instituzioetan dazkagun ordezkariak gure alderriak eta hemen dauden ordezkatuak ere bai. Zeren Madriden EAJ bai, EH Bildu eta PSOE dazkate ordezkariak eta denon artean egin ditugun lanak gauz guzti hauek herrietara ekartzeko. Azkeneko urte hasieran jarri ziren ministerioko ordezkari batzuk gurekin harremanetan, esan eze pausok eman bergen ditun, azken urteetakoak eskariko horiek aurre egin ditzan. Eta horretako misi esan ziguten mozio bat sartzeko eta oraingo honetan akorde plenario batengatik eskari formal egiteko. Horregatako bai idazkariak eta gure asesore juridikoa eta txominek sinatutako eta loreak egindako txostena Madride bialtzeko agindua. Eta honekin nahi dut gogoratu instituzioetan gauden ordezkatutak zer lana dazkagun gauzak asko aurre eramateko. Beraz, nahiko argi dago txostenian bai lorean eta bai txomine eskaera ministeria bialtzeko agindua. Mi esker. Bai, hitzartu nahi da, bai Igor. Bai, mi esker. Bueno, hau da, 2022ko apirilean, espanago oker hau txanitetik, mozio bat aurkeztu genuen, kirol eremuaren desafekzioaren inguruan, azalpen zabal batekin egiten genuena eta eskatzen genuena zen tramitazio administratiboa martxan jartzea. Urte bete beranduago, jarriko da martxan tramitazio hori. Udalbatzak ontzat eman zuen bere garaian, duela urte bete, baino gehiago, tramitazio hau martxan jartzeko adostasuna. Gaur hemen berriro proposatzen denean, ulertzen dugu berriro ere onartzeko moduan egongo gerela. Baina gogoratu beharra daukat urte bete galdu dugula bide honetan. Izan ere, duela urte bete egin genezake tramitazioa martxan jartzeko eta eskaera hau Madrilgo ministeriora, trantsizio ekologikoko ministeriora egiteko eskaera duela urte bete egin genezake. Baina gauza bat ahaztu zaizue. Eta uste dugu importantea dela eta horregatik hemen aipatu beharrean gaude. Badago tramitazio bat, Kostasen ministerioan edo 2010ko urtekoa Hondarribiko udalak kirol eremuen lagapen eskaera luzatzea egiten zuena. Eta aurreko urtean egin genuen mozioan, gure ibili ginen informatzen ia zeintzen egin beharreko tramitazioa, eta tramitazioaren hasiera izan behar du ebatzi gabe dagoen 2010ko tramitazio hori bertan bera ustea eskatzea. Izan ere, aurretik Hondarribiko udalak eremu berari dagokion espediente bat irikita baldin badauka, lehenik ebatzi beharrekoa beste tramite hori da. Eta horregatik, 2022ko apirilean bi puntuz osatutako mozioa zen edo ebazpen proposamena zen, eta aipatzen zena zen lehenengo 2010ko Kostaldeko Zerbitzu Probintzalean lehendik zegoen emakidaren luzapen eskaera tramitazioa bertan bera utzi behartzela. Orduan,
gaurko ekartzen den proposamenarekin berandu bada ere ados gaudelarik oroitu nahi dugu beste tramitazio hori ere egin behar dela eta eskatu nahi dugu alkate jaunari egin dezala 2010ko espediente hori bertan bera ustearen eskaera honekin batera. Mila esker. Eskerrik asko ekarpenagatik. Beste interbentziorik? Bai. Bai. Bueno, yo creo que Bueno, nik uste dut gai hau nahiko garrantzitsua dela eta lantzeke dagoela. Hondarribik azken urtetan izan du gai hau, mailaren gainean, baina nik uste dut kostako legea jarri zenetik, irizpide batzuk ezarri zirela mugei buruz, eta hori zehaztuta dago. Horien artean badago baita polikiroldegiaren kontua eta zonalden kontua. Eta gaur ikusten dugu polikiroldegiko 3 lagapenak 2 jada ez daudela indarrean eta hurrengoa 2025erako izango dela. Baina ez soilik kiroldegiko partea, baita ere daukagu beste kontu bat. Kostako mugak eta horren arazoak eta eraikinek direla eta. Egia da hemen, kiroldegiko kontua dakarkagula bakarrik bozkatzeko. Guk eman genuen gure iritzia, bere garaian, honi buruz, baina kontua da, kiroldegiari buruz, hemen planteatzen dena, dela, desafekzioa eta udalaren iritzia, eta guk sozialistak ez gaude ados filosofia honekin. Ados gaude, hobeto esan da, eta kostako prozedura honekin. Hor dauden prozedurak dira, eta esan behar da, legeak ezarri aldituela muga batzuk, baina egia da, badaudela familia asko, konpromisu egoera larri batean, eta badakigu udaletxeak badaukagala konpromisua, eta batzuetan esaten da, hau ez da nire kompetentzia, baina da gure kompetentzia, udalerria garelako. Eta baita, esan behar da, kiroldegiaren kontuari buruz, ez dela estatuaren kontua, azkenean gure lana ere badela. Eta puntu honetan, aldeko boto eman behar dugu, ezin dugu besterik egin. Uste dugulako zerbait beharrezkoa dela. Kontua da nola planteatu, baina, hori beste gauza bat da, hori kenduta, uste dut hau oso garrantzitsua dela, lan asko egin beharko dela, zentzu honetan, kostako lege batzuk daudelako erdian, oso zehatzak, eta bilatu beharko da, zeintzuk diren hor dauden nabardurak eta zein aukera daukagun gai honekin adostasun batera iristeko. Beraz, guztiz ados gaude eta aldeko boto emango dugu mozio honetan. Eskerrik asko. Pentsatzen genuen isilik egotea, baina Josu irentzun da, nik esan nahi du, guk zer egin ahalko genuken, guk egin genezaken alde kontra ala abstentzioa. Edo atera eta botorik emanez. Guk hori guztia aldugu, baina nahi dugulako aldeko botoa emango dugu. Iruditzen zaigu garaia dela horrelako eskakizuna. Iruditzen zaigu estatuaren aldetik ere gai honetan halako jokutria izaten dela eskumenak berez. Ez bakarrik udalari, Hondarribiko udalari, Euskal Herriari dagozkionak askotan zanpatu egiten dituela, guk guzti horren aurka gaude, eta aldugulako aldeko bota emango du. Garaia zen eta pozik gaude. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beraz egin den proposamenaren alde, hau batez, onartua, eta espero dezagun jarraitu beharreko
pausoak behar den bezala ematea eta denek nahi dugun emaitza lortzia. Zer? Zer? Berari esan diona, tramite interlimen eta... Bueno, barkatu, uste noen ja ina nula. Josu, le estaba pidiendo la contestación. Eskatzen ari nintzen erantzuna, tramite hau eginda dagoelako interlinen. Beraz, lehenengo pausua kirol zonei buruz honela egin behar dugu. Interimen emanda zeukan pausu hau da. Zazpigarren gaia, Hondarribiko hiri antolamendurako plan orokorrari hasierako onespena emateko proposamena. Izenburu laburra du, ez du aurrekoaren zailtasunik irakurtzeko, minon gaia oso mamitsua dela denak jakinan gainean gaude eta jakitun gera. Bozeramaileak elkartu ginenean puntu hau jorratzeko proposamen bat adostu genuen prozedurari dagokionez eta gogoratu ingo dut eta bestetik esango dut hemen markatu ditugun denborak ere bestetan egin dugun bezala referentziazkoak direla. Ez direla nahi eta nahi ez kronometroarekin ez du neurtu hoi eta alegin egin behar dugula horietara egokitzeko. Minon, jakitun naiz, gaiak duen pisuagatik, eta zentzu honian esaten nahi naiz, kosta egiten zaigula horretara biltzea. Beraz, lehenengo egingo duguna da, batzordean onartutako diktamena udal gobernuak aurkeztu, horretarako gutxi gora bera ordula orden bat. Bigarren, diktamenari aurkeztutako botu partikularrak azaltzea, eta ordena izango da Abotsanitz PSE Bildu bakoitzak 10 minutu. Hirugarren, udal taldeen interbentzioak izango dire, 5 minutukoak, gaizki sartu, txikitik handira, nahi den moduan esan daiteke, 5 minutu, Bildu PSE Abotsanitz EAJ, eta botu partikularrak bozkatzea, izango da, 4. pausua. Hori egin eta gero, udal taldeek izango txuste beste 5 minutu diktamenari buruzko bozketaren aurretik, eta azkenian bozkatzeari ekingo digu. Horrela finkatu dugu eta horretara nik uste dut errendituko garela eta denboretan ere ondo asmatuko dugula. Orduan iruditzen balin bazaizue, apoaren hasierako onespenerako azalpen hori egingo dut eta saiatuko naiz, aipatu dudan bizala, ordula ordenaren bueltan. Eta beraz, horrelakoetan kortesiak alagintzen du, minon, benetan alase sinisten dugu, eskerre batekin hasi behar dugu. Eskerre matia, honetan, idazketa lanetan buru ari den udal arkitektuari, Lorea Zangituri, eta talde guztiari, irigintza departamentuko lantaldeari, izaten ari den parte hartze bikainagatik, eskerrak eman nahi genizkieke. Eta orain arte indako lanagatik eta batez ere aurrera begira ere egingo dutenagatik. Gaur apoaren hasierako onespenerako dokumentua onartzea da orain gai honetan dugun egiteko nagusia. Horrekin batera, hurrengo astetan, agenda aurrean jarriko da dokumentua, onartzen baldin badugu, herritarrek eta interesa dutenek aztertu eta alegaziorik aurkeztu nahi balute aurkezteko. Eta bestetik, administrazio bidaliko zaie, dokumentuaz dagokien txostena idatzi eta udalari erantzun diezaioten. Egoera honek, ematen digun aukeraz baliatuta, planaren ordenamenduaren kontrako, edo ordenamenduarekin estatozen hainbat esku hartze, 2 urtez mugatzeko proposamena egiten da eraberian.
Eta bereziki erabilera turistikorako etxebizitza berriak ezartzeko debekua onartzea proposatzen dugu. APOaren hasierako onarpena proposatzea erabaki arduratsua da. Plana idatzi duen talde teknikoak hainbat hilabetetan egindako lanean oinarritua eta premiazkoa da. Hiriko hirigintza araudia zein egoeratan dagoen ikusita. 1987an onartutako arau subsidiarioak erabat zarkituta baitaude. Beraz, APOaren izapidetze luzearekin aurrera egiteak helburu bakarra du. Hiriaren garapenarekin aurrera egitea eta herritarren behar eta eskaerei ahalik eta arinen erantzutea. Hauxe da behin eta berriz adierazi duguna, eta gaurkoan ere berriz esango duguna. Ez naiz hasiko APOaren tramitazioaren 8 pausoak deskribatzen, minon bai, gogorarazi nahiko nuke 5. pausoa dela gaur egin nahi duguna. Gaur 5. pausoa eman ezkero, urrengoak izango lirateke esan dudan bezala APO agenda aurren jartzia, 7. izango litzateke behin-behineko onartzia, eta azkenik behin betiko onartzea. Gure ustez, plana aurrera joaki da. Eta lehen aipatu dudan bezala funtsezkoa iduritzen zaigu, pauso hau ematea, prozesuak behar-beharrezkoa du, lako minonez, berez barruko prozesuaren beharraz. Ez da hori, kontua da, etxe bizitzak eraikitzeko, etxe bizitza publikoak eraikitzeko, jarduera ekonomikoen eremu berriak albidetzeko, bereziki Zubietako kampus teknologikoa, hirirako beharrezko ekipamenduak egiteko, azokarako merkatu estali bat proposatzeko, Karmeldarretan Mendelun zentro soziokultural bat, esate baterako, egiteko. Beharrezkoa dugu eta iruditzen zaigu prozesuarekin jarraitu ezkero oinarri sendoago izango dugula. Edukiari buruz zertzelada batzuk ematen saiatuko naiz, eta nahita erabili dut izen hori, ezpaita oso horrexan momentu batean dena azaltzea. Beste botu partikularren testuren batean ikusi duan bezala dokumentu aipatzen da, eta nik ere hori aipatu nahi nuke, denok dakigu hiri plangintzako tresna bat dela plan orokorra, eta denak dakigu bestetik izaera bikoitza duela. Plangintza estrategikorako tresna da, eta eraberean arau juridikoa da. Beraz, APOaren xedea, indarrean dagoen bitartean, hiri arautuko duen, edo duten, hirigintza arauak ezartzea da. Eta horrek, badu, horrela, benetako funtsa badu, hiri eredu baten definizioan datzana. Herritarrek eta hiri kudeaketan esku hartzen duten eragile garatua, modu aktiboan parte hartzen dutenak eta hiri proiektu ilusionagarria garaitzeko ekintzan konprometitzen direnak. Eta gainera gure kasuan Hondarbilan, Jaizkibel eta besteak beste Gaitzubiko padura eremua kontuan hartzen baldin badugu, edo bestela gure kultura eta historia ondareare kontuan hartzen baldin badugu, beharrezkoa dugu beste lana finkatzeko. Denok dakigun bezala 4 agiri nagusi aurkeztu dire dokumentuaren eduki modura, memoria, planoa, hirigintza arauak eta bideragarritasun eta iraunkortasun ekonomiko azterketa. Gogorarazi nahi dut eraberean, aurrerapena onartu genunean 6 erronka nagusi finkatu genituela, ez dut orain dena gogoraraziko, eta beste 6 helburu ere finkatu genitula. Nolabaiteko eremuka, bat bizitegi parkeari dagokionez, jarduera ekonomikoari dagokionez, ekipamenduei dagokienez, euskara, genero ikuspegia eta klima aldaketari dagokionez. Eta eraberean, irizpideak eta helburuak onartu genitunean, 3 irizpide nagusi hartu genitun dokumentu hori idazteko oinarritzat. Esan dudan bezala, ez naiz horretan luzatuko.
Antolamendu proposamen bat jarri da hemen mai gainean. Eta antolamendu proposamen horrek, aipatu dudan bezala, badu oinarri bat eta horri erantzun nahi dio. Bat etorriko zareten erekin, naiz eta oso egokia den eskaini diguten laburpen ejekutiboa esate baterako edo bestelako tresneria, ez dela erresa laburbiltzea txukun egitea. Eta orduan horretarako, lehen aipatu ditudan eremuak aipatuko ditut, eta antolamendu proposamen horretan aipatzeko modukoagoak iduritzen zaizkigun gaiak aipatuko ditugu. Lehenengo etxe bizitza parkeari dagokionez, bizitegi parkeari dagokionez. Proposamenean, 1657 etxe bizitza berri kalifikatzea proposatzen da, eta hiri lurzoruan 662, 128. Gure ustez, hemen, kopuruak kopuru, giltzarria, etxe bizitzak, modu orekatuan eraikitzea datza. Eta bereziki, etxe bizitza publikoak eraikitzeko, finkatzen edo proposatzen diren auzoak. Mendeluko Karmeldarrak aipatzen da, Sorondoenea aipatzen da, Mutealdian, Presa 2 aipatzen da, Muliate baita ere, Tuelenea eta Txanikenea. Hor, denetara planak aurre ikusten duena, eta beti ere horrelakoetan denok osondo dakigunez aurre ikuspenez. Ari gera, ia 900 etxe bizitza eraikitzeko aukera proposatzen da. Eta noski, aipatu ohi dugun bezala, gaurko eta biharko eskariari erantzun nahian. Eta horrela, Hondarbitarrek herrian bertan bizi ahal izateko aukera erraztu dadin. Babes publikoko etxe bizitzez gain, bestelako proposamen batzuk ere aipatzen dire, adinekoentzako lankidetza etxe bizitza garatzeko espazio berriak, eta kasu horretan, horren kopuru nabarmena espada ere iruditzen zaigu aipatzeko modukoa dela, eta hiriko beste eremu batzuetan etxe bizitza libreak eraikitzeko aukera ere eskaintzen da. Denogera jakitun 2017ko planetik datozen kudeaketan aurrera eginak zituzten proposamen batzu badaudela, Madalenako kubokoa, Montainenekoa, eta beste alde batetik Basako inguruan aurkeztuta zegoela plan partzial baten proposamena. Bakoitzak bere egoera du, gure ikuspegian etxe bizitza libre horiek egiteak hainbat onura ekar ditzake, eta bereziki hemen nabarmenduko genukena da plan orokorraren jasangarritasun ekonomikoari, beraz finantziazioari, egingo dioten ekarpena. Planak, ondo dakigunez, bere horretan, hemen aurkezten den dokumentuan, jasangarria izan behar baitu. Eta guk ikusten dugu, batera betetzen baldin bada aipatzen den transferentzia aukera, horrek sortuko ditula etxe bizitza publikoen programak gauzatzeko nahiko diru iturri. Zuzkidura jarduketen programa bat ere proposatu da, eta hori proposatu da hiri urbanizatutako eremuetan, eta horren helburu nagusia da birdentsifikazioa, beraz trinkotzea, areagotzeko. Eta horren bidez, etxe bizitzaz gain, irisgarritasuna eta mugikortasuna hobetzeko egitasmoa agertu da. Mendelu Eskapatxulo eremurako horre ikusten den plan bereziari esker, Mendeluko lan mailan hartzen diren erabakiak, auzoaren etorkizuna ikuspegi zabalago batetik diseinatzen den aldi berean
garatu ahal izango dira. Bertan bizitzeko behar dugu, bertan dugun jarduera indartzeko ere behar dugu plan orokorra. Diagnostikoan denok ados gaude, jarduera ekonomikoaren ezaugarri nagusia Hondarbilan hirugarren sektorea oso garatu izatea da, eta batez ere hiriaren izaera turistikoagatik, eta zerbitzuen sektorearen nagusitasunagatik. Arrantzak eta nekazaritzak hamarkada batzu lehenago pisu handiago izan arren, gaur egun ez dute hainbeste. Orduan, jarduera ekonomikoa dibertsifikatzea lehentasunezko helburua da, eta horretarako bi eremu nagusitan albidetuko dira jarduera ekonomikoa garatzeko espazioak. Lehentasuna Zubietako eremua izango da, Aldundiarekin eta Euskadiko Parke Teknologikoekin partekatutako proiektua da. Nik badakit askotan aipatu izan dela gai hau, eta badakit hemen lanean ariko zaretenek eta herri zerbitzurako ariko zaretenek datozen urtetan ere asko aipatuko duzuela, baina badakit eraberian, edo espero dut behintzat, aipatzen denean emantako pausuez hitz egiteko izatea. Hauxe da planaren apustu sendoena, jarduera ekonomikoari dagokionez. Eta esan dudan bezala, ez da bihar agian izango, ginen bai etzi. Eta gero bestetik, eta hiriak dituen ezaugarriengatik, eta denok ezagutzen ditugun ezaugarriengatik, jarduera ekonomikoetarako gaintxurizketa gaina proposatzen da. Hor, denok ezagutzen dugu ingurua zein den, eta horrekin batera, Aiako Harria Jaizkibel korridore ekologikoaren barruan, hirigintza eraldaketaren ingurumen ondorioak erintzen lagunduko duen sistema orokor bat ere planteatu da. Ekipamentu berriei dagokienez, badire zenbait proposamen. Eta esate baterako, lehen aipatu dudan moduan, bai Mendeluko zentro soziokultural bat, azoka jartzeko estalitako gune berri bat portuan, erakusketa areto aldezarrean, lurpeko aparkalekurako proposamena badaude, eguneko zentrua, eta bar. Eta deigarria orain artekoarekiko, Muliaten hezkuntza erabilerarako finkatuta zegoen edo erreserbatuta zegoen eremua Damarrira aldatzea proposatzen da bertan, eta Muliaten etxebizitza publikoak eraikitzea. Damarri eginkizun horretarako egokia izateaz gain, Muliate egokiagoa delako etxebizitzak eraikitzeko. Eta ekipamendui dagokienez, eta nik uste aurrerapenetik ja proposatu zen bezala, garbigune jarduerarekin egokiago datorren txiplau gunea proposatzen da. Euskarari dagokionez APOa onartzeak ekar ditzaken eragin soziolinguistikoa kontuan hartuta aldez aurretik lan bat eginda dagoeneko hoiek hartatzeko neurri zuzentzaileak proposatzeko, genero ikuspegiari dagokionez ere aukera emango du bai gizon, emakume eta kolektiboei baliabide guztiak baldintza berdinetan eskuratu ahal izateko eta klima aldaketari begira ere erantzun bat emateko berez zenbait eremu babesten dire eta etorkizunean arriskutsuak izan daitezken eremuetan etxe bizitzak eraikitzea mugatu egiten da. Mugikortasunari buruz ere hitz egin nahi nuen, denbora aurrera dijoakit, uste dut arazoak zein diren definituak ditugula, eta Hondarbitik kanpo edo Hondarbira etortzeko ditugun egitekoak guk planean jaso egin behar ditugula eta jasota daudela, beti ere gogoan hartu behar dugu noren eskumenekoak diren. Eta hiri barrenera begira, hori bai, aipatuko nuke, azkeneko urtetan mugikortasunari eman diogun bultzaldia kontuan hartuta, hainbat proposamen zehatz badirela. Ezin dut gehiago zehaztu, alde horretatik, minon bai,
hiru datu eman nahi nituzkela ekonomi bideragarritasunari eta jasangarritasunari dagokionez. Lehen aipatu dudan bezala, badago azterketa ekonomiko bat, azterketa ekonomiko horrek nolabait bere gaina dela plana adierazten du. Plana garatzeko behar den inbertsioa 132 milioi eurokoa da, udalak kopuru horretatik jarri beharrekoa 55 milioi, eta udalak lortutako hiri-zoruaren eskubideen balioa eta nahita ezko lagapenaren balorazioa eta udal zoru ondarerako beste zenbait konpentsaziorekin 75 milioi euro eskuratzeko aukera planteatzen da. Eta zentzu horretan badu finantziazio askitasuna. Irizpena labur aipatuko dut, batzordean agertu zelako, eta esan dudan bezala hasierako onespena ematea proposatzen da, hasierako onespena jakinaraztea dagokien administrazioei, eta hirigintzarako zenbait lizentzia etetea. Bereziki azpimarratu dut eta nabarmendu dut, udal barruti osoan ez dela baimenduko erabilera turistikorako etxebizitza berririk ezartzea. Eta besteri esan aurretik, nola nik hartu ditudan, hartu beharreko baino minutu gehiago, isildengo naiz, eta zuen txanda irekiko dugu. Eta barkatu luzatu izana. Orduan, ondo iduritzen bali mazaizue, orain, zuek aurkeztutako botu partikularrak hoien azalpena egiteko txanda irekiko dugu, aipatu dugun bezala, Abotsanitz, PSE eta EH Bildu, orden horretan. Bai, Igor? Bai, mila esker. Gaur aurkeztu zaigun hasierako onespenenako apuaren dokumentua Hondarribiko hirigintza antolamendua arautzeko proposamena den lehenengo dokumentu osoa da. 2008ko uztailan eman zitzaion tramitazio honi hasiera, 2017an onartutako apoak formazko akatsak zituelako baliogabetua izan ondoren. Hemen gauden zinegotzi guztiok eman genion tramitazioaren hasierari oniritzia. 2021ko iraian, dokumentuaren aurrerakina eztabaidatu zenean aldiz, alkatearen hitzak jarduteko moduarekin bat etzetozela aipatu nuen. Elkarrizketarako eta lankidetzarako zen tresna zela aipatu zuen alkateak, baina ez denborarik, ez da elkarrizketarako biderik etzen izan. Hurrengo pausurako saio monografikoak elkarrekin egitea proposatu zenuen Txomin. Eta elkarrizketa horretan parte hartzeko eta dokumentuaren adostasuna bilatzeko saiakera egiteko gogoa adierazi genizun. Eskertu egin zenuen garai hartan Abotsanitzen diskurtso hau, baina zertarako. 2022ko abuztuan, irizpide eta helburuak finkatzerako momentuan, berriro ere salatu nuen inolako bilerarik egin ez izana jada irizpide eta helburu horiek PNUek soilik finkatu zituen arte. Erabakia hartuta zegoenean soilik egin zen elkartzeko saiakera, baina inolako negoziaziorik ez. Orain ere 2023ko maiatzean, hauteskunde kanpainaren hasieraren bezperan, ordu gutxi batzuk besterik ez direla falta, lehen Xaberrek aipatu duen bezala 5 ordu orain ja 4 ordu terdi, hemen gaude apoaren lehen dokumentu osoaren inguruan eztabaidatzen. Idazketa fasean bilera bakar bat bera ere egin ez dugularik. Zure hitza urratu duzu, Txomin. Eta egiteko modu hauek zuzentzeko aukerarik ez duzu izango ja. Trena joan zaizu. Eta gaur aurkezten zaigun apoaren dokumentuaren hasierako onarpen hau ez da Hondarribiaren hirigintza antolamendurako plan orokorra. Hau PNUren plan orokorra da. Abotsanitz udaltaldean oso garbi dugu apoa Hondarribiak dituen arazo konplexu eta etorkizuneko erronkei aurre egiteko tresna nagusiena dela. Lehen aipatu du Txominek izaera bikoitza hori, bat hiri ereduarena, finkatzerena eta bestea arau izango dela. Bat egin dezakegu dokumentuaren memorian azaltzen diren arrazoi helburu eta printzipioekin. Hau da, egiten den
oneraino iritsi garenaren egiten den testu inguruaren irakurketarekin. Plangintza estrategikoaren benetako funtsa hiri eredua definitzean datza. Herritarrek eta hiri kudeaketan parte hartzen duten eragileek, lehen Txominek aipatu duen bezala, garatzen dute eredu hori. Parte hartze prozesuen bitartez bereziki. Argi dugu APOak ingurumen, kultura, gizarte jasangarritasuna eta jasangarritasun ekonomikoa bermatu behar dituela. APOaren proposamen konkretuak aztertuta, aldiz, ikus genezake, proposamen konkretuak estatu zela bat aldarrikatu eta ezartzen diren printzipio eta helburuekin. Are gehiago, zenbait kasutan printzipio hauen aurkakoak dira nabarmen. PNV-ren hiri eredua da gauza bat esan eta beste bat egitea. Azken 25 urteetan ikusi dugun eredu berbera da hau. Arrazoi, helburu eta printzipioetan gauza bat adierazi eta jarduketa konkretuetan kontrakoa egin. Eredu horrekin iritsi gara momentu honetara eta testu inguru honetara. Guztiok jakitun gara zein dugun zeintzuk ditugun herrian arazo nabarmenenak. Eta gaur planteatzen den dokumentu honetan konponbide berberak planteatzen dira, aurrez emandako konponbide berberak. Hau da, gauza bat esan eta beste egin. Behin eta berriz esan dizuegu. Interes orokorrari erantzun beharrean interes partikular eta pribatuei erantzuten diozue. Eta baieztapen hauen adibide batzuk emango ditugu. Ez dira itxiak, baina ingurumenari dagokionean, oro har esan, dokumentua jasotzen dituen hainbat proposamenen inpaktua erraldoia dela. Ingurumen ikuspegiaren aldetik eta ez dira nahikoak jasotzen diren neurri zuzentzaileak. Ahotsan hitzen aldetik proposatzen dugu garapen jasangarriko helburuak eta neurriak jasotzea APOaren dokumentuan bertan. Arau gisa. Bizitegi erabilerari dagokionean, aipatu behar dut, bizitegi erabileren inguruan egiten diren proposamenek baliabide ekonomiko handiak dituztenentzako bizitegi espezializazioa ekarriko duela. Edo zorpetze handia jasan beharko dute hondarbitarrek. Orain arteko arazo berdinak berriro gertatuko dira. Jarduketa honela aurrikusi delako. Batetik, kudeaketa arazo gutxien izan dezaketen eremuak zuzkidura jarduketa bezala arautuko dira, eta bestetik, babestutako etxe bizitzen estandarra konpentsatzeko aukera hartu da. Balio ekonomiko altua eta hirigintza karga gutxien dituzten eremuak etxe bizitza libreetara bideratzen dira. Ia bere osotasunean. Etxe bizitza babestuak aldiz, ia bere osotasunean, kudeaketa konplexuko lurzoru ez urbanizagarrietan jasotzen dira. Denboran luzatu egingo direnak. Ahotsan hitzek proposatzen duena da, sektore eta area bakoitzean, legez dagozkion etxe bizitza babestuen estandarra betetzea. Bereziki, lehen aipatu diren, Basako, Madalenako kuboa eta Montainenearen kasuan, hori baita gizarte kohesioa lortuko dela bermatzeko aukera bakarra. Lurzoruaren sailkapenari dagokionez, gure ustez, jatorrizko egoera antzekoan dauden eremuek oso trataera ezberdina dute. Adibide bat jartzeagatik lehen aipatutako Montainenea eremua, egun lurzoru ez urbanizagarria dena, hiri lurzoru bezala sailkatu da. Karmelarrak eremu aldiz, lurzoru urbanizagarria da. Honek bere biziko garrantzia du, hirigintza eskubide eta betebeharren arautzean, eta besteak beste hirigintza estandarren kalkuluan ere. Basakori dagokionean, iraingarria iruditzen zaigu Hondarbian bizitegi garapen berriko eremu hau 175ean babestutako etxeak egiteko bideratu behartzena, honela jasotzea proposatutako testuan. Paisaia baldintza paregabeak kontutan izanik eta hirigunetik urrun egonik, balio handiko etxe bizitza libreko garapen batera zuzenduko da. Bigarren etxe bizitzako eskaria erakartzera.
Ahotsanetzek proposatzen duena da lurzoruaren 2/2006 legeak sailkapenerako ezartzen dituen irizpideen objektibazioa zehaztu egin behar dela. Jarduketa motei dagokionez, zuzkidura jarduketa bitartez arautzen diren etxebizitza berrien kopurua oso handia da. Kualitatiboki eta kuantitatiboki. Zuzkidura jarduketa bitartez araututako etxebizitzak ez dira babestutako etxebizitza estandarrak kalkulatzeko kontutan hartzen. Baina ez dauka denbora nahikorik honen inguruan sakontzeko gaurko interbentzioen adostu ditugun denborak direla eta. Soilik esan, zuzkidura jarduketa motaren erabilera honek babestutako etxebizitzen kopuruaren aukeran murrizketa nabarmena barkatu ekartzen duela. Mendelu eremuari dagokionez, ez da ulertzen planak duen hiri egoera analizatu, aukerak identifikatu eta hirigintza proposamenak egiteko duen gaitasunarekin planak berak, hori lurzoru finkatu gabe bezala sailkatzea. Kategorizatu eta plan berezi bat idazteko beharra ezartzea. Mendeluko herritarrak ziurgabetasunera kondenatzen ditu berriro ere, 2017an gertatu zen bezala. Ez dago apoa bezalako tresnarik arazo konplexueri konponbide konplexuak eta globalak emateko. Mendelu eta Eskapatxulon eraikitako parkea hobetzea ezinbestekoa eta premiazkoa da. Urte luzez egon dira inolako garapenik ezin egin eta auzo hau egoera zaurgarrian dauden eraikinez osatuta dago. Ahotsanetzek proposatzen du Mendelu Eskapatxulo eremua finkatutako hiri lurzoru gisa sailkatu behar dela eta antolamendu xeatua apuan bertan jaso beharko litzatekela. Jarduera ekonomikoei dagokionean, apuak ez du proposamen eraginkorrik lehen sektorearen indartzeko. Agroaldea suntsitu egiten da, eta arrantza jardueri bideratutako eremuak gabarrari kasu, industria erabilera orokorrari zabaltzen zaio, inolako zehaztasunik gabe. Bestalde, apoak jasotako proposamenak lurralde eta sektorekako planeamenduetatik eratorriak badira ere, epe eta denbora planifikazio bat jaso beharko lituzke. Ahotsanetzen proposamena da Zubietako eremua lehenestea, eta bertako 25 hektarea horiek bete artean, Zaldunborda eta Elbiztietako eremuak ez gauzatzea. Denboran zehar gertatu dena ikusirik hori dugu parke teknologikoaren garapenerako berme bakarra. Mugikortasunari dagokionez, beti garraio publikoaren aldeko apustu egingo dela esaten da, lantzadera, konexioak hobetzea eta bar. Baina planak ez du horren inguruan ezer zehazten. Betiko lelo berarekin, betiko zehaztasun faltak. Horren ondorioz, apoaren hasierako dokumentu honek mugikortasunaren eskema orokorra ibilgailu pribatura bideratzea dakar. Eta beraz, mugikortasun jasangarrirako trantsizioa eta aparkaleku arazoa larriagotu egingo dira. Aparkaleku arazo honi aurre egiteko neurriak zehaztu beharko lirateke. Beti ere irizpide batekin. Autoak herri barruan sartu gabe izan behar duela konponbide horrek. Bidegorri sareari buruz ere, bidegorri sare osatu bat aurre ikustea beharrezkoa dugu. Eta horrez gain, jarduketa berriei dagokionean, bidegorrira osatzeko, edo sare horretara osatzeko, loturak, lurrak eskuratzea eta obra gauzatzea, eremu horien kontura izan beharko lukete noski. Denboran eta faseka plangintza egokia aurrikusi behar delarik. Genero eraginari dagokionean, gure iritziz genero ikuspegia arinduko duten neurriak ez datoz aurrikusitako jarduketetan arautuak. Uste dugu, neurri horiek edo apoan araututa jaso behar direla. Honela, emakume eta gizonezkoek berdintasun baldintzetan bizi ahal izateko aukera bermatuko dute. Ondareari dagokionean, udalmailako babesa duten eraikinetan babestutako elementuak zehaztea eskatzen du Ahotsanetzek. Eta aipatu eraikinetan gauzatu daitezken eskuhartzeak zehaztea. Euskarari dagokionean,
APO berriak eragina izango du Hondarribiko egoera soziolinguistikoan. Euskararen presentzian eragin eskorra izango duela ondorioztatzen delarik. Neurri zuzentzaileak ezarri beharko direla aipatzen den arren, zehaztapen gutxi egiten dira neurri horien inguruan. Ahotsanitzek proposatzen du APOaren garapenean jasotako erraminta guztiek eragin linguistikoaren ebaluazio bat egitearen beharra ezarri beharko zaiela. Apartamentu turistikoei dagokionean, hemen erokeria bat dela iruditzen zaigu. Ez da bat ere argia egiten den araubidea edo. APOa jasotzen ditu apartamentu turistikoak hirugarren sektoreko erabileraren barne, ostatuen atalean edo. Erabilera baldintzak baina ez dira bat ere argi zehazten dokumentuan. Egin daitezken irakurketa zabalak eta irekiak diren heinean, arazoari irten biderik ez diola emango uste dugu. Ahotsanitzek proposatzen duena da apartamentu turistikoen araubide zehatza eta espezifikoa ordenantza bidez APOan bertan jasotzea. Etxe bizitza tasatua ere babestutako etxe bizitzen artean aipatzen da. Baina ez da zehazten nola erregulatuko diren, babes publiko maila bat edo maila hori duten etxe bizitzak. Hondarbilan gainera, ez da honen inguruko araubiderik. Beraz, ahotsanitzek proposatzen duena da etxe bizitza tasatuen arautegia ordenantza bidez jasotzea APOan bertan. Eta azkenik, bukatzeko, baserrien inguruan hausnarketa bat ere egin nahi genuke. Arau orokorra jasotzen du lehendik dauden baserriak lehen erabat berritu edo ordezkatuko badira egikaritze berriko eraikuntzetara ezarritako baldintzak bete beharko direla. Hala ere, udalak arrazoituta esku hartzea bidera ezina egin dezaketen zehaztapenak betetzetik salbuetsi ahal izango ditu. Baserrian eta partzelaren gainerakoan dauden balio arkitektonikoko edo historikoko elementuak babestu eta birgaitu beharko dira. Are elementuok ondarearen katalogoan sartu ez badira ere. Ondorio horretarako udalak dagozkion baldintzak ezarri ahal izango ditu lizentzia emateko erabakian. Baina ez du zehaztapenik egiten eta ahotsanitzek proposatzen duena da baserrien inguruko arautegia zehaztea. Honela, esku hartze ezberdinetako irizpide objektiboak ezarri eta udalak ezarritako baldintzen ezbetetzeak izango dituzten ondorioak zehaztuko dituena. Hauek dira, ahotsanitzek egiten dituen zatikako proposamenak aurkeztutako dokumentuari. Mila esker. Eskerrik asko, Igor. Orain talde sozialistak egingo du bere botu partikularraren azalpena. Vale, gracias. Los socialistas presentamos este voto particular, ya Sozialistok 2023ko martxoan gobernu taldeak hasierako plana proposatu zuen. Por parte de la arquitecta municipal. La fecha del pleno se fija para el 4 de mayo, es decir, 14 días después de la presentación y explicación del documento de aprobación inicial. En la misma fecha, los grupos municipales reciben los documentos y los planos impresos. A Vox Anitz, EH Bildu y Partido Socialista solicitamos que el pleno previsto inicialmente para el día 4 se posponga a fechas posteriores a las elecciones municipales, al entender que el calibre del documento requiere más tiempo de estudio. El total desconocimiento previo del contenido del documento y el breve tiempo que se nos concede hasta el pleno impiden concretar cualquier acuerdo de mínimos sobre el plan. Nos parece lamentable. El plan general es un documento estratégico para Hondarribia. No tiene que ser un documento estratégico para el Partido Nacionalista Vasco, tiene que ser un documento estratégico para el municipio. Y el municipio somos todos y todos los vecinos de Hondarribia. Hace unos días, en la reunión que mantuvimos con el alcalde, nos transmitió la decisión. Duela egun batzuk alkaterekin eginiko bileran esan zigun gobernu taldeak erabaki bat hartu zuela eta udalbatza maiatzaren 11 pasako zuela hauteskunde kanpainaren bezperara. Aurreko plana 2008an hasi zuen ibilbidea eta 2017an onartu zen. Barkatu, baino irakurtzen ari da eta ezinezkoa da jarraitzen. En cuenta la nueva situación y las normas de participación ciudadana.
Nos parece que con ese objetivo no se ha cumplido. En ningún momento se ha tenido en cuenta las aportaciones socialistas materializadas en los documentos. 2 documentos. Uno primero con fecha del 6 del 11 de 2021 con motivo del avance. Uno segundo con fecha del 24 de agosto de 2022 a los criterios y objetivos. El viernes, en comisión, cuando anunciamos este voto particular, la concejala María Serrano nos dijo que habíamos tenido tiempo de presentar propuestas y queremos aclarar que esas propuestas ya las habíamos hecho. El Grupo Socialista lamenta que desde la aprobación del avance, salvando las reuniones formales del Consejo Asesor, nos ha dado otra posibilidad de realizar un debate de fondo. Toda la energía del equipo de gobierno se ha centrado en realizar los trámites para avanzar y avanzar y avanzar, pero no sabemos muy bien siempre hacia dónde. El resultado es que ahora tenemos un documento que responde más a criterios de oportunidad. Orain dugun dokumentuak arrazoi politiko erantzuten die eta ez hausnarketari, hausnarketa garrantzitsuei, ez? Nola hobetu mugikortasuna, nola leheneratu narriatutako guneak, ingurumena, gure ustez apoak gutxi batzuen interes ekonomikoen eskura jartzen du tresna eta ez hirian lehentasunezkoak diren eremuak hobetzera. Eta hor dago gakoa, ez? Guretzako Hondarribian etxebizitza arazo handia dago. Arazo horren izena da metro kuadroaren prezioa eta alokairuaren arrazoizko prezioa. Horrek jende asko Hondarribiatik botatzen du batez ere errenta txikiena dituenak. Eta ondorioz gure hiria ez dio zerbitzurik ematen bere herritarrei. Ez du belaunaldien bizi proiekturik bermatzen. Nahikoa da etxe bizitzak saltzen dituzten bulegoetatik joatea ikusteko zeintzuk diren prezioak. Etxe bizitzaren arazoa helburu generiko gisa dago ezarrita, jartzen du legea beteko dela, aurreikusi dira 900 etxe bizitza babestu, baina ez da irten biderik eman epe laburrean. Gure ustez, hor bai, etxe bizitza librean, hor bai apoak ematen ditu neurriak. Hor dena dago ondo araututa. Eta hitzarmenak lehen itxi nahi dira. Hor, seguru nago norbaitek diru asko irabaziko duela horrekin ez dugu ezer sustatzaileen eta jabeen kontra, baina gobernuan gaudenean guztiontzat agindu behar dugu, eta guk kezkatuta gaude, ez dakigulako zer egingo den, bilduko den diruarekin eta zer ekimen jarriko diren abian etxebizitza publikoaren arazo larria duen herri batean. Gonzalo Carrion zinegotziak esan zuen, etxebizitza pribatuak uzten duela dirua, ez da? Baina interesgarria da, etxebizitza libre horrek sortzen dituen diruak, etxebizitza publikora bideratzen bada. Helburua ez da udaleko altxortegia puztea baizik eta hori banatzea. Zertarako, zertan gastatu? Alokairuetan, zuzkidura etxebizitzetan, etxebizitzen jasangarritasunean, irisgarritasunean, horiek dira interes sozialeko arrazoiak eta horiek justifikatu beharko lukete etxebizitza libreek duten garapena. Beraz, 95ko apoaren helburu ondorio berak izango ditu. Hau da, beteko dela jarritakoa, baina besterik ez. 26 urte geroago, etxebizitza babestu asko ez da garatu. Eta lotxarrazeko modukoa da, azken 26 urteetan, 328 etxebizitza babestu geratu dira egikaritu gabe. Baina etxebizitza librean askoz gehiago asmatu da. Dokumentu honetan jasotzen den beste ataletako bat da
hiri lurretako zuzkidura ekintzak, eta horrek ere zalantzak sorrarazten digu. Hau da, hiri lurzoruan 33 jarduketa daude aurre ikusita. Eta ondorioz, 372 etxebizitza libre izango dira. Batzuk 29 unitatera arteakoak dira. Ez dira jarduketa txikiak, sustapen handiak dira, eta hementxe eztabaidatu beharko genuke jarduketa horiek integratutzat jo daitezkeen ala ez, gure ustez ekintza horiek ere jasan beharko lukete etxebizitza babestuaren karga. Apoan aurre ikusita dagoen bezala hori ez da egiten. Zuzkidura jarduketa hauek isolatuak dira, hutsuneak betetzera datoz, eta hiri lurzorruan aurre ikusitako etxebizitza aske osoaren 178 dira. Eta ez dute dagokien etxebizitza babestuaren karga jasaten. Egin daiteke, zergatik ez da egin, Donostian Txominenean egin dute, horregatik PSEek eskatzen du jarduketa handienetan tarte bat erreserba dadila etxebizitza babestuarentzat. Planak ezin ditu estandarrak jaitsi, baino igo ditzake, hobetu ditzake. Eta naiz eta ez jarduketa integratuak izan, hori babestu dezake. Gure ustez, hiri lurzoruaren 40%ak izan behar du etxebizitza babestuarentzat tartea. Planean aurre ikusi da Tudelenean hainbat etxebizitza babestu egiteko aukera. Legeak 175 zuzentzen dio etxebizitza babestuari, 250 etxenikenean, Tudelenean 300 piko, planak asko zarago joan daitekela uste dugu, eta etxebizitza libre gehiago egitearen alde apustu egin. Gipuzkoak seguruenik Hondarribia izango da zor gutxien duen udalerria Gipuzko osoan, Euskal Herri osoan, ez baitu zorrik, baina badago drama bat hemen. Nork azalduko die gazteei eta etxebizitza lortzen ez duten familiei Hondarribiak ez dituela egin beharreko etxebizitza babestuak. Ze gaitasun ekonomikoa du etxebizitza babestu horiek egiteko, alokabiderekin hitzarmenak egiteko, aurreko apoan ikusten genuen etzegoela nahikoa etxebizitza, prezio altuegiak zirela, eta etzegoela etxebizitza babesturik, eta hori zen Hondarribiako familien kezkarik handienak. Eta alokairuko etxebizitzaren eskaintza eskasa behintzat errenta ordaingarrietan. Azterketa ekonomikoak ezartzen du plan partzialak, Lasako Tudelenea etxenikenearenak, ezinbestekoak direla etxebizitza planak garatzeko epe ertain eta luzean. Tudelenean gutxi gora bera 4-5 urtetan hasi beharko lirateke eraikitzen apoaren onarketaren ondoren. Eta etxenikenea plana aurrerago egin beharko litzateke. Hau da, planak pare bat urte berandutuko ditu indarrean jartzen. Beraz, 2030-en hasiko ginateke eraikitzen. Eta eraikutzen hasi ostean beste 5 urte. 2035. Hau da, denbora hauek ez dira onargarriak. Eta iruditzen zaigu, agian arau subsidiarioekin eraiki behar direla etxebizitza babestuak. Plan honen ahalegin guztiak lurzoru berriak okupatzera zuzendu dira. Luxuzko lekuak, hirigunetik urrun daudenak, bista ederrak dituztenak, baina honek ez dakar hiri kohesionatu bat. Eta gainera, erabat kontra dago, jasangarritasunaren kontra, kohesioaren kontra. Lurzoruaren legeak
eta lurzoru antolamendeko zuzentarauek diote lurzoruen berrerabilpena sustatu behar dela. Eusko Jaurlaritzak ere onartu du Euskal Herriko lurzorua babesteko plana, eta ezartzen du lurzoruen erabilera gutxitu behar dela. Printzipio horiek guztiak gure lege berrienetan daude. Baita ere gure gobernuan estrategian ere. Eta printzipio hauek hemen ezarri dira Euskal Herrian. Baina guk proposatutako agapoari erreparatuz gero ikusiko dugu ez datorla printzipio horiekin bat. Plan hau ulergaitza da hirigintza jasangarriaren ikuspegitik. Guztiok dakigu edo aho batez onartuta dago helburua, edozein ekintzaren helburua kohesioa eta jasangarritasuna izan behar dela, minimizatzea lurzoru berrien kontsumoa eta jasangarritasun energetikoa aintzat hartzea, baina plan honek etxebizitza askeen hazkundea saritzen du. Baina ze premia dugu Hondarribian horretarako. Hiriak hasi beharko luke benetan premia duelako, baina ez negozioa egiteko. Baina ahal den guztia kalifikatzen da etxebizitza aske berrietarako. Planak ez du justifikatzen zergatikan sortu behar duen Hondarribiak horren beste etxebizitza libre. Ez dugu ulertzen zertarako plan desarrollista hau. Gure proposamena da Basako baztertzea eremu residenzial gisa. Basako inpaktu paisagistiko handia izango luke. Montajeetan ikusten ditugu solairu bateko edo gehienez 3 solairuko etxeak, eta honek inpaktu izugarria izango du. Dokumentuak dio, interes paisagistiko bereziko eremuetan daudela. Noski, bista ederrak izango ditu, garajeek ere izango dituzte bista ederrak, baina Basakoren planteamendua egoista eta privatiboa da. Eta ulergaitza da egungo politika, hiri politiken baitan. Hiri konpaktu eta jasangarriak diren printzipio modernoak direnak ez daukate zerikusirik hemen planteatutakoarekin. Erokeria galanta da, bereziki ikusita administrazio guztiak daudela lurzoruen artifizializazioaren aurka. Ingurumen azterlanean ikusten da kota maila desberdin asko daudela eta malda asko daudela eta horregatik lurzoruetako mugimenduak handiak izango dira. Integrazio paisagistikoko txosten bat egin beharko da bereziki interes paisagistiko berezia duten eremuan delako. Orduan gure galdera da ze ekarpen egiten dio Basakok gure etxebizitza parkeari. Planak esaten du hori osagarria izango dela bigarren etxebizitzatara zuzendua. Inpaktu handia izango du, ez da jasangarria izango eta energia eraginkortasunaren aldetik ere kaskarra, baina baliabide asko eskaintzen zaizkio. Por informarte. Noemi, 16 minutu, Jakin dezasun. Bai, baina jakin dezasun, Kritikoak soilik ez izateko onartu behar dugu transferentzien arloan plan bat dago eta oso ondo dagoela. Erantzuna emateko, aurretik, simultaneoki, etxebizitza librearekin batera joateko, eta etxebizitzen transferentzia honetan, kudeaketa bat egitea, kudenenean eta etxenikenean, Basako bitartean edo aurretik. Horregatik guztiagatik, esan nahi dugu,
basako ez dela area residentziala izan behar, eta hurrengoa proposatzen dugu 236 etxe bizitza libreak tudelenean eta etxeinikeneara eramatera. Beraz, etxe bizitza horiek auzo horietan egingo lirateke. Eta orduan, bi motako etxe bizitzak egingo lirateke. Uste dugu plan honek oso ondo funtzionatu dela, eta gainera tudeleneak eta etxeinikeneak ondo komunikatutako zonaldeak direla, eta kirolguneak egongo direla han. Gainera, uste dugu, konpentsazio bat egon daitekela, ikuspuntu ekonomiko batetik. Ikerketa ekonomikoaren arabera, tudelenea 3 puntuan dago, balantze positibo batekin. Noemi, barkatu, baina bukatzen joan behar duzu. Bai, bukatuko dut. Hauek dira datuak esan dudan bezala, etxe bizitza libreen balorea tudelenean, muliaten saldu dena, baina denaren antzeko izan daiteke. Ulertzen dugu, praktikoki, balio bikoitzagatik saldu izan dela, 3 rangorren bikoitza. Prezioak, azkenean ez datoz bat plan ekonomikoarekin eta intrusismo bat nabaritzen dugu basakon. Bukatu behar dudanez, errehabilitazioari buruz hitz egin nahi nuen, Mendeluko planari buruz hitz egin nahi nuen, barkatu Noemi, bukatu behar duzu, 16 minutu bukatu behar dituzulako. Uste dut, bidezkoa dela. Barkatu. Honekin bukatu dut. Sentitzen dut, ez nuen eragotzi nahi, baina gogorarazi nahi nizun, 18 minutu bete dituzula, eta hau denbora hau objektiboa zen. Sentitzen dut. Momentu etorri da. Arratsaldeon. Entzundakoak entzun pentsalitekeen koordinatuta daugela oposizio taldeak, ez da horrela. Guk beste ikuspegi bat erabili dugu. Gaur udalbatzak, adorerik izan ezean, onartuko du aporen hasierako onesperako txostena erabateko gehiengoaren erabakiz. Hondarribiko EH Bilduko udal taldeak udalerri batzordean ezezkoa eman zion tokiko gobernuaren proposamenari eta boto partikularra aurkeztu genuen. Hiriaren antolamenduko plan orokorra da, dudari gabe, garrantzi handikoa da bai. Hiriaren eredua eta garapena zehazteko dokumentu nagusia delako. Legealdi honetan, 2019-23, 2017 urteko apo indarrean zegoela hasi ginen, eta apo berriaren hasierako txostenarekin amaituko dugu. Gogoratzen dugu eta lehen aipatu izan da, apo zarra egiterakoan hasierako lanetan urte batzuk pasatu zirela. Apo berriaren kasuan berriz, hilabete batzuetan eginda lan guztia. Hilabete gutxi batzuk izateak ez du esan nahi lan gutxiago egin izan denik. Gure ustez teknikariek sekulako lana egin dute. Udal bulego teknikoak sekulako lana egin du. Gure kritika nagusia aurkeztutako dokumentuari batez ere ikuspegi orokorretik egiten diogu. Edo, hobeto esan da, ikuspegi orokorretik faltagatik egiten diogu kritika. Ez dugu uste tokiko gobernuak aporen hildo nagusiak ondo zehaztu dituenik. Horregatik aurkezten dugu gure boto partikularra. EH Bildu saiatu da alden neurrian aporen diseinuan eta egiterakoan parte hartzen eta ekarpenak egiten. Beste taldeek adierazi duten moduan beren aldetik. Ahal izan dugun neurrian esaten diogu, izan ere tokiko gobernuak ez baitie oposizioko taldei aukeran dirik eman parte hartzeko eta ekarpenak egiteko. Izapideak behar den legez bete dira, egia da, baina ez da nahikoa izan. Tokiko gobernuak oposizioko talde guztiak izan ditu aurrean, talde guztiak. Gaur bezala, udalerri batzordean oposizio guztiak aurka bozkatu du.
Tokiko gobernuak bere erabateko gehiengotik harago, aztertu beharko luke zergatik ez duen lortzen oposizioko inongo taldearen babesa. EH Bilduk igorritako APOaren dokumentazioa aztertu ondoren, diagnostikoan eta egoeraren analizian aurkitu ditu utxunierik izanguratsuenak. Nun gauden jakiteko, nundik gatozen jakin behar dugu, eta nora joan gaitezkeen jakin ahal izateko, nola gauden ahalik eta ondoen jakin beharko genuke. Datuen bila jardun izan dugu. Eustat, Beagi, INE, Insidi Air BNB, bestelako datu baseak harakatu ditugu. Datuak bildu, aztertu eta interpretatu ditugu. Hori guzti hori erabili dugu gure boto partikularraren txostena egiteko. Hondarribiko hiria nondik datorren jakiteko, Arma Plaza Fundazioak argitaratutako unitate didaktikoak erabili ditugu. Bereziki, 3. unitateko irakasleen gida. Hortik aldatu dugu hainbat pasarte gure boto partikularreta. Horiek horrela, eta laburtzearren, esan dezakegu ezagutzen dugun Hondarribia hiria neurririk handiena faktore bik itxuratu dutela. Gerra eta turismoa. Gerra eta turismoa. Iberiar penintxula eta Europa kontinenteen arteko izkin honetan txingudiko badian, Bidasoa ibaia itxasoratzen den txoko honetan antza denez, betitik bizi izan da jendea. Dakigunaren neurrian, gure lurraldea leku egokia zen bizi ahal izateko. Bertan itxasoko eta lurreko elikagaiak eskuratzeko modu erraza zegoelako eta oroar, giro epela zegoelako. Garai hartako herritarrek ostera, ez ekiten txoko hartan bizitzea zein zen arriskutsua. Kontua da txingudiko badia eta Jaizkibel mendimagala kontinente eta penintxularen arteko mendebaldeko igaro bide nagusia zela eta bada oraindik. Bertatik, igarotzen ziren iparretik egoera eta egotik iparrera, erromatarrak, keltiarrak, goda, bandola, frankoak eta beste 100 herri. Batzuk bakean etorri ziren eta laga zizkiguten euren jakituria eta aztarnak. Beste batzu berriz, indarrez etorri ziren, eta hondamendia eta sufrimendua utzi ziguten. Laster, erregek eta handiki arrotzak ohartu ziren igaro bidea kontrolatzen bazuten, jende multzo asko mendera zezaketela. Horrela, arrantzale, eiztari eta baserritarren bizileku lasaia, gerra zelaia bilakatu zuten. Gerra zelaia hasieran, gotorlekoa eta lubakia gero, eta hiria arresitua azkenik. Gerrak egin gaitu hiri arresitua. Gerrak eraiki arazi dizkigu gotorlekuak, gazteluak, jauregiak eta dorretxeak. Hondarribiarrek maiz bizi izan zuten gerlarien menpe. Lanean beraientzat. Hondarribia gutxienik 6 setio sufritu behar izan ditu. Aragoiko eta Nafarroako erresumak, Frantziako eta Espainiako erresumak gehienetan elkarren aurka Hondarribia euren mendean hartzeko. Hondarribiarrok maiz ikusi behar izan zuten euren hiria suntzitzen. Hondarribiarrok, behin eta birritan, berreraiki behar izan zuten suntsitutako hiria. Hondarribia txikitu eta erre. Hondarribia berreraiki eta bizi berritu. Setio, hiribildu arresitua utzi digute ondare. Orain, guri dagokigu ondare hori ahalik eta ondoen babestu eta balioan jartzea. Hor sekulako lana egiteke daukagu. Gerrak amaitu ez baziren ere, 19. mendearen amaieran hasi zen turismoa. Bertan, Hondarribian. Hondarribia setioetarako hiri arresitua izatetik, turismorako itsasertzeko hiria izatera igaroko zen. Oporraldietarako aurreneko etxea edo txaleta, 1872 urtean eraiki zen. Gaur, Kasino Zarra deitzen diogun hori. Hondarribiko hiriko aurreneko apo, 1950 urteetan egin zen. Apo hartan eta ondoreko plan partzialetan hasi ziren egokitzen eta berreraikitzen han hemenka txalet berriak. Horrela hasi zen Hondarribi hiri arresitua handitzen, batez ere zabaltzen, eta 1972 urtean onartu ziren Hondarribia hiriaren aporen behin betiko planoak.
20. mende hasieratik gaur eguneraino egin diren Hondarribiko zabalgune guztiak, Marina, Puntala, Kanpina eta bar guztiak egin izan dira turismoari begira. José Ramón Fernández de Casadevante, diktadura garaiko alkateak oparitu zion diktadoreari Arma Plazako gaztelua. Peseta baten truke omen, 1976 urtean. 2 urte geroago, gobernu fascistaren ministroak, Manuel Fraga Iribarne, Hondarribiko paradorea inauguratu zuen. Diktadura garaian, bada, diseinatu zuten Hondarribiaren hiri eredua. Orduan eraiki zen aireportua. Esandakoa, gerrek utzi ziguten hiribildu arrezituaren hiri eredua. Eta ondoren, turismoak ekarri digu hiri sakabanatuaren hiri eredua. Apo berria gure ustez, ez dakar aldaketa berri esanguratsurik, esandakoetatik aparte. Adibidez, 1986, 2021 epealdian, Hondarribiko biztanleriak 16,7 zen. Etxe bizitza parkea berriz, 34,9. Ikusten denez etxe bizitza parkearen hazkuntzaren abiadura, biztanlearen hazkuntza halako bikoitza da. Apo berriak ez du behar beste eraketzen hiriko biztanleriaren bilakaera. Ez da ondo azaltzen bertan erroldutako biztanleen bilakaera, gure ustez. Eta okerrago azaltzen da gure hiria datozen turisten eta bisitarien kopuruen bilakaera. 2022 urtean, 160.000 pertsona baino gehiago etorri ziren Hondarribira, ineren datuen arabera. Ez da aztertzen pertsona horien eragina gure hiri ereduan, azpiegituretan, zerbitzuetan eta barretan. Udal erroldaren arabera, 17.000 inguru hiritar bizi gara Hondarribian, baina errealitatean, batenaz beste, 30.000 baino biztanle gehiagoko pertsonen udalerria daukagu. Esaterako, hondakinen bilketan, ur eta energia kontsumoetan, aparkaletuetan eta horrelako azpiegituretan 30.000 biztanleentzako hiria diseinatu behar dugu. Oso kezkatuta gaude erabilera turistikoko etxe bizitzen neurriz gabeko edapenarekin. Txostenak ez du horrek dakartzan arriskuez ohartaratzen. Guk azpimarratu nahi dugu horien eragin kaltegarriak. Bat, alokairurako etxe bizitzen merkatuan murrizten dute. 2, etxe bizitzen alokairuen prezioak igoarazi. 3, ohiko merkatari txikiak desagerrarazi. 4, auzategietatik ohiko bizilagunak alde eginarazi. Sarri aipatu izan ohi da Hondarribia arrantzalen herria dela. Egia da gure armarriaen baleren eiza agertzen dela. Egia da ere, gaur egun Hondarribiko arrantzakaia Gipuzkoako 2. arrantza porturik garrantzitsuena dela. Baina gaur egun apenas igartzen da arrantzaren eragina hiriaren egituran eta izaeran. EH Bilduk ez du nahi gerrek eta turismoak ekarritako hiri eredua Hondarribiarentzat. Guk bestelako hiri eredua nahi dugu. Bertan bizi eta lan egiteko hiri eredua nahi dugu Hondarribiarrentzat. Txostenean iradokitzen den eredua baino hiri bilduagoan nahi dugu. 2. mailako etxe bizitza eta txale gutxiago izatean nahi genuke. Etxe horietako egoliarrak, Hondarribiarrak izatean nahi genuke. Hondarribiko udalak, bere ondari historiko, artistiko eta kulturala hobeto zaintzen duen hiri eredua egin beharko genuke. Gure hiri historikoa eremu bizigarria egin nahi dugu. Bertan, udalaren presentzia indartu. Udal musika eta dantza eskola indartu eta zabaldu. Kulturretxe, liburutegia eta bar bizi berritu. Erabilera turistikoko etxe bizitzak, baino udalak eskuratutako etxe bizitzak birgaitu gaztentzako alokairu sozialeko etxe bizitzak izateko. Hiri historikoa, artista eta artisauen gunea bilakatzea. Kulturrekimineko gunea izan dadin. Horrela, laburbiltzen dugu EH Bilduren botu partikularren muina. Gure ustez, zentzuzko ekarpenak dira apo hobea egiteko. Eskerrik asko. Mila esker, Xavier. Orain, finkatua genuen bezala, botu partikularrak bozkatu aurretik,
Udal talde bakoitzak izango ditu 5 minutu bere interbentzioa egiteko. Eta aipatu dugun bezala, ordena izango da EH Bildu, PSE, Abotxanitz, EAJ. Orduan, ur pixkat erateko aukera hartu lasai. Ez dugu nahi egin, Bata bukatzea eta bestea hasitzea. Eta Xabier zuena da hitza. Bai, eskerrik asko. Badakit, ez duzuela nahi egin. Printzipioz nik 5 minutu hauetan, egin behar dugu, egin da tokiko gobernuaren proposamenen aurkezpena eta horri buruz gure boto partikularretan edola hitzen izan dugu. Guk 5 minutu hauetan esan nahiko genuken bikainak iruditzen zaizkigula, bai Abotxanitzek eta bai sozialistek aurkeztutako boto partikularra. Gu gutxi gora bera bagenekien azkenak inelako ezin genezakela datu teknikoetan. Gu basako hori buruz esaten dena, nik uste aldatu behar diogula izena basako hori, basoko eta basakeria deitu. Aurrerantzean egiten baldin bada plan hori. Printzipioz, konsideratu egiten dugu, eta ez da errepikatzearen lehen esan dakoa, datu batzu falta eta hiri eredua askozaz hobeto definitu beharko litzateken. Ez da esaten. Esaten dira zeintzu diren ardatzak eta aurrekoak eta xedeak, baina ez da esaten ze hiri eredua nahi dugun Hondarribiko hiriarentzat eta esan beharko litzateken. Gero badago elementu bat eta guk oso kezkatuta dago bilakaera eta ikusita nondik datozen aldaketak, turismo eredua, behintzat nik datuak begiratzen harritutak eratu nahi zein izan daiteken kaltegarri. Ez bada kontrolatzen. Hiria sakabanatzen ari da gero eta gehiago eta artifizialdu egiten dugu zorua gero eta gehiago. Badakit esaten dela, eta esan idatzita eta alkate jaunak irakurri du bere defentsan, intentzioak direla dentsitatea txikiagokoa lortzeko eta egokiak, eta guk ez dugu eztabaidatzen borondatea eta esaten diren terminoetan. Idatzitako asko gauza sinatuko genuken, baina planteatu behar dira askozaz gehiago zeintzu diren arriskuak hiri eredua hitz egiten dugunean, nun daude alguneak eta nun daude indarguneak. Badakigu planteatzen diren APO, hiri antolamendurako plan orokorrak izaten dira gehien bat, hiriaren edapenerako eta eraikin berriak edo etxe berriak nun noiz nola egin behar diren. Baina gure kasuan guk uste dugu gogo eta sakonago egin beharko litzatekela. Horrexegatik guk sentitzen dugu eta aurreratuko dut ezezko botoa eta nahiko genuken gero boto azalpena egitea. Berriz ere eskatuko dugu amaieran, baina aurreratu nahi dut. Argumentuak ematerakoan bai Igorrek aurkeztutako boto partikularraren alde eta bai Noemik aurkeztu dituen kasuan, guk erabat zentzuzkoak ikusten ditugu batzuek zein besteek egindako irakurketak eta iradokizunak. Baina guretzat ez da eztabaida teknikoa. Ez da eztabaida teknikoa hemen nondik lortu behar dugun dirua jartzeko besteetan eta nola erabili behar ditugun lurra. Batez ere eztabaida ideologikoa da. Aporen inguruan planteatu egiten dena. Eta nik uste Noemik egin duen galderan bildu egiten dena. Norentzat egiten du plan orokorra. Erantzunan ikuste guztien berdin izango dela, Hondarribiarrentzat. Bai, baina hori gauzatu egin behar da eta planaren bertan egon beharko litzateken ardatza, da, datuetatik abiatuta lehen esaten, nondik gatoz? Nondik gatoz, zer daukago hiri ereduaren, honetan, hiri bildu arresituaren horretatik harago zer egin behar dugun, eta nola lortzen dugun jende gehiago
erakartzea da. Apon bertan esaten den, 2030 urtean, espero daitezkela 17.850 pertsona bizitzea, erroldatuak izatea Hondarribian. Hori kalkulo estatistiko hutsa da, eta oinarria da izandako hazkuntza mantsoaren ondorioa. Baina zein da helburu politikoa guretzat? Noemik esaten du, jende gehiago erakarri behar dugu. Nola egiten dugu hori? Ez da esaten. Eta apostua egin behar da, eta guk apostua egiten dugu bat, kultur hiria behar dugu. Lehen aipatu izan dut, kasko historikoan artista eta artisauen kultur hiria, eta kultur eragileen hiria behar dugu. Behar dugu goimailako jarduera lanpostu digital, lanpostu berdeak, gezurra dirudi, gure lursailaren gehienak Natura 2000ko eremukoak dira. Zenbat lanpostu berde eraiki du? Oso gutxi. Ondare historiko, artistiko, ekologiko izugarria daukagu, eta ez da planteatzen nola ustia daiteken hori ikuspegi ekonomiko batetik. Hemen, lurzoruaren garrantzia, ekonomia utxalaren ikuspegitik planteatu egiten da, zenbat zoru erabildezakegu eraikitzeko zer, eta ze balio ekonomikoa atara ditzakegun horretatik. Ez naiz gehiago luzatuko, minutu bat lapurtu dizuet, baina, bueno, uste gure posizioa argi geratzen dela, eskerrik asko. Berroita 10 segundo izan du dira. Orduan, orain talde sozialistak, ez dakit narkartuko den hitza, Josu? Bueno, nik usten dut, lau interbentzio egin zuen ondoren, pixka bat gure valorazioa edo boskaren aurrean hitz egitea, ezta? A ver, yo creo que, en principio... Nik uste dut, printzipioz, egin dugun azterketa, gobernu taldetik egin dela, eta oposizioaren partetik egin dela, eta nire iritzea da, edo gure iritzea da, esfortzu benetakoa dela, eta eskertu behar dela, egin den esfortzua, hau txanitzek esfortzu handia egin du bere proposamenean, eta onartu behar zaio, egia da guk, gauza batzutan, ez gaudela guztiz ados, baina baloratu egiten dugu begionez, proposamen onak direla, eta etorkizunari begira, hurrengo planari begira, garrantzia izango dutela, eta nolabait, hoiei buruz, ondo hitz egin daitekeela, orain arte, ezin esan dugulako egin izan EAJ-arekin. Azken finean, ikusi dugunaren ostean, formekin, denporekin, epeekin, proposamen ezberdin bat eskertzen zentzu honetan. EH Bilduren partetik, Xabier Rizkerrak eman nahi diot, historio laburpen hau emateagatik, ondo dago, hau gogoratzea, eta demostratzen du, zentzu honetan, erantzukizun bat dagoela proposamenetan, eta kasu honetan, onartzen digu urrengo fasean, debatitzea eta planteatzea. Espero dut, EAJ-aren partetik ere, proposamen hori egotea, eta planteatu diren proposamenak, urrengo fasean, urrengo planaren fasean, hitz egiten jarraitzea. Eta lan egiten jarraitzea, lehenengo fasean lan egin ezin ditugun aldeetan. Horrez gain, tamalez, ezin izan dugu interbentzioa bukatu. Moztu egin zaigu interbentzioa. Komisioan nik esan nuen argi, guk 9 orrialdeko garapen bat genuela, eta ulertzen dugu lan bat egiten dugunean, eta lan garrantzitsua, elementu positiboak planteatzen dira, eta hiriari planteatzen dio ikuspegi ezberdin bat, orain artekoarekin konparatuta. Eta hori moztu egin da, eta tamalez hartzen dugu hori, jarrera horiek uste dugulako ez direla egokiak, ez da? Argi eta garbi esaten dut. Eta bueno, ez dakit, nik uste dut beste era batera egin behar direla gauzak.
Eta bukatzeko, ez dakit, uste dut eskerrak eman behar zaizkiola mundu guztiari, eta parte hartu duten guztiei, eta hau da guztia. ¿Estaba acordado o no estaba acordado? Adostuta zegoen? Zer esau zenuen zuk bileran? 9 folio zenituela. Eta nik 15 nituen, ez neurri objektiboa. 18 minutuz hitz egiten ari gara Josu. Nik 17 egin ditut. Ze uste duzu nik ez nuela gogorik gehiago hitz egiteko eta ez neukala materialik guztiok egin dugu ahalegina badakitzuek ere egin duzuela, baina tira. Barkatu, hau onartuta zegoen, ala ez zegoen onartuta. Ederki komunikazio arazoak ditugu, argi dago. Txanitzen txanda dugu. Bai, bueno, ez da honetan, ez dakit soilik aipatu puntua hitz egiten hasi aurretik, esan dugula malgutasunez arituko ginela eta, bueno, nik ulertzen dut Josuren haserrea. 5 minutuko irakurketa hau egiterako garaian, gure ikuspegia egin dugu aurkezten diren botu partikularren inguruan, izan ere ondoren bozkatuko dituguna botu partikularrak baitira. Eta alkateak udalbatza batean esan zuen argi zegoela lehenago iritsiko ginela akordiotara oposizioko 3 taldeak gure artean PNV-rekin baina. Eta egia da. Baina bereziki oposizioko 3 taldeen artean elkarrizketak egoten direlako. Elkarritz egiten dugulako. Segurazki gehiago beharko genuke, baina hitz egiten dugu. Eta gaina baita egia da, PNV baina oinarri ideologiko sozialago bat konpartitzen dugula. Baina hemen zailtasunik handiena izan da, gure iritziz behintzat, PNV-ek ez duela elkarrizketarako inolako erraztasunik jartzen. Eta negoziaketarako inolako borondaterik ez duela erakusten. Nik uste 3 taldeek konpartitzen dugula PNV-ren apoak etxebizitza pribatua lehenesten duela. Are gehiago, eraikuntza enpresa pribatuen neurrira egina dagoela. Oraindik plana onartzeko beste 2 fase gelditzen direnean, ezagutzen ditugu jada hainbat jarduketa egingo duten enpresen izenak. Eta ez naiz hemen enpresa horien izenak botatzen hasiko. Baina bai oroituko dut Almudena Grandesek esaten zuela edo behin esan zuela, existen hambres mucho peores que no tener nada que comer. Bat egiten dugu 3 taldeok etxebizitza kopuru handiagoa edo babestutako etxebizitza kopuru handiagoa egiteko aukera badagoela. Baina ez dago ez borondaterik eta ez neurririk. Birdentsifikazioaren aitzakiarekin lehen hemen hitz egin da, gu lurra birdentsifikatzearekin guztiz ados gaude, lurra mugatua dugulako eta bestela bukatuko zaigulako. Baina esaten nuen bezala birdentsifikazioaren aterkiaren azpian dotaziozko jarduketen abusua egiten da. PSE-rekin bat egiten dugu eredu honekin babestutako etxebizitza piloa egiteko aukera galdu egiten dela. Aipatu da basako desnaturalizatzea, gainera bigarren etxebizitzaren eskatzaile dirudunentzako bideratua, turismoaren masifikazioak eta kasu honetan VT gaineko edo apartamentu turistikoen gaineko erregulazio lausoaren kezkak baditugula. Nik aipatu nahiko nuke gabarrariko erregulazioa ere deigarria dela 2017ko berdina izatea, beste hainbat eta hainbat eremutan ematen den bezalaxe, eta ez dakit oroitu beharra dagoen gabarririko gaia epaitegietan aritu zenean, nola ebazten zuen eremuaren definizioa epaileak, la cuestión jurídica de interpretación de las prescripciones de planeamiento municipal
de redacción bastante desafortunada e imprecisa en lo relativo a los usos de la zona de actividad económica del ámbito Gabarrari, hori zen aipatzen zuena eta kopiatu egiten dugu 2017koa. Mekanismo guzti hauek ondarriarrak kanporatzen ditu. Herri nortasunaren galera azkartzen du eta horregatik bat gatoz EH Bilduk proposatutako botu partikularrean jasotzen den gure ondarearen babesteko beharrekin. Posizioko hiru taldeok konpartitzen dugu ere prozesuaren kanpo utziak izan garela. Naiz eta aldiro entzun dugun alkate errepikatzen konpartituko genuela aurrerago, bilera monografikoak egingo genituela aurrerago, zuek jakingo duzute zergatik hartu duzuen alde bakarreko bide hau. Ez gara oposizioko taldeak prozesutik kanpo geratu diren bakarrak. Auzo eta herri eragileak prozesutik at geratu dira ere. Segurazki aukera izan balute, beraiek ere botu partikularra aurkeztuko lukete. Gaur ikusten ari gara baztertuak izate horren ondorioak. Ez ditugu botu partikularrak kapritxoz aurkeztu. Baizik eta ikusten dugulako, eta beraz horretan ere ados gaudelako, PNVek proposatzen duen plan orokor honek ez dituela herriaren arazoak konpontzen. Ez dituela herriaren beharrak asetzen, eta ez diola herriari etorkizun hobeagorik bermatzen. Boto partikularra izan da gure ahotsa entzuna izateko utzi diguzuen tresna demokratiko bakarra. Hiru taldeok, bakoitzak bere posiziotik, bakoitzak bere nabardurekin, oso irakurketa antzekoa egiten dugu. Horregatik emango dugu aldeko bozka, bai PSOEren botu partikularari eta baita EH Bildurenari ere. Eskerrik asko, Igor. Guk boto partikularrei buruzko gure jardunean, esan behar dugu, zalantzarik gabe, basakori buruzko idazketa ez dugula partekatzen eta iduritzen zaigula zuzendu beharrekoa dela. Bestetik, eskerrak eman behar dizkizuegu, bakoitzari eta hiru taldei batera, egindako lanagatik eta ekarpenagatik. Hemen entzundakoak ados egon edo ez egon, biztan da, zabaldu egiten duela gure ikuspegia. Minon, badakit behin eta berriz esan dudala. Minon, 2020 urtea eskioztik prozesu batean gaude. Eta prozesu horrek ez du gaur bukaera. Eta prozesu horrek izango du orain momentuan nahikotzat jo ezten parte hartzia, baina izango du parte hartzia, eta hori denok dakigu. Egia da, proposatu zenutenian hauteskundeak pasa eta gero debatea egitea, guk ondore bat atera genula, eta respetutik esaten dugu, etzen utela proposamenaren alde egingo. Eta batzordean ezezkoa jaso eta boto partikularrak irakurritare, ala inferitu genuen, ala ondoruztatu genuen. Ez dakit xuxen ari garen edo ez, minon elkarrekin egin dugun birian, orain arte, gogoan ditugu aurrera pena dela eta esan zirenak, irizpideta helburuetan esan zirenak, eta nik badakit denok dugula eta hor aldatzeko eta aldaketa batzuk proposatzeko aukera. Nion garbi dagona da, prozesuan zehar zenbait gaitan ez gela bat etorri. Bat, nabarmenena, etxe bizitzari begira. Etxe bizitza publikoak egiteko estandarra batera betetzearekin ez zaudeta ados. Ez zineten ados, eta gero ere ez, eta gaur ere ez. Orduan, zer egin dezakegu? Eta, bigarren galdera bat, nola erantzungo dio plana jasangarritasun ekonomikoari hemen, datu batzuk aipatu dire, eta hau ez da teknika bakarrik, Xavier. Hau ez da teknika bakarrik. Honek bere gaina izan behar du. Eta gure erantzukizunaren pean dago hori horrela izatea. Nik ez dut esaten
zuek erantzunkizun horri ez diozuela erantzuten. Esaten dudana da, hemen egiten den proposamenak baduela hori. Baduela. Zuzkidura jarduketen ajola, nabarmendu dugu, eta gu uste horretan gaude, birdentsifikazioaren kontuan lagungarri izango dela. Minon, badakigu, edo behintzat, guk galdetu dugunetan, egingarriagoa gerta liteke, beti ere liteke, ez da inposatzia, zuzkidura jarduera integratuak egitea mino. Orduan, egia da, kopuruak batuz, zenbaki politak ateratzen direla, eragiteko, eta hori ulertzen dugu. Minon bestetik badakigu, banan begiratuta, horrek zer suposatzen duen. Aurrera egiteko, aipatu nahi nituzke, bakoitzaren testutik kontu batzuk aipatu nahiko genituzke. Eta esate baterako, gaur Otsanitzek aurkeztu duen testu zuzendutik interesgarri ikusi dugu. Apartamentu turistikoen araubide espezifikoa orain jaso den minon hobeto jasotzea, egoki ikusten dugula, begien bistakoa da. Badire 2 urte horretarako. Hain zuzen ere, orain erabakitzen balin bada, etxe bizitza turistikoek muga izatea 2 urtez. Ez dut nik esaten nola izango den, inon badire. Antolamentu xeatua jasotzeak esan izan dugu, eta horretan ez gatoz bat. Planaren moteltzea dakarrela ikusten dugu guk. Batez ere, Mendeluko mailaren kasuan, esate baterako, pauso harinagoak emateko aukera eta elkarlana lan horretan ari garelako. Eta plan bereziarena, orain arte behintzat, ez zaizue irten bide egokia iduritu, guk ikusten dugu izan daitekela. Jarduera ekonomikoi dagokienez, niri gaur, ez zait oso argi gelditu, nik uste dut, baietz, denek ikusten dugula Zubietaren garapenaren garrantzia. Egia da, irakurri nuen lehenengo testuan eta bigarrenaren artean uste aldaketa batzu badaudela, ez da. Eta gero, mugikortasunari buruzko apunte txiki bat. Guk ez dugu uste dokumentuak mugikortasunaren eskema orokorra ibilgailu pribatura bideratzea dakar, hori ondorio zuzena denik. Guk ez dugu horrela ikusten. Con el Partido Socialista, agradecemos que se nos diga que gobernar para todos, como todos tenemos la responsabilidad de actuar para todos. Ahora, es verdad que a veces tenemos la... Guztiok dugu denontzat agintzeko erantzukizuna, baina batzutan iruditzen zaigu esaten duzuela ez dakize interesenkin elkarlanean edo aliantzak ditugula, ez dakize enpresekin eta ez dakize interesekin edo haiekin bat egiten dugula, eta ez dut ulertzen. Gure ustez, Mendelun eskuartzea berebiziko garrantzitsua da, urgentea da. Eta esaten duzue ez dela inposatu behar etxe bizitzak etxe aldatzea, eta noski guk ez dugu inposatzen, elkarlanean aritu nahi dugu, eta gero beste ohartxo bat. Lurzoru ondarearen erabilera, legearen arabera, ezin da erabili zuek adierezitako helburuetarako. Gauza batzuk banituen minon, esan beharra dut, eta uste dut alegin hori egin beharko dela hiri ereduaren definizio zehatzago egiteko momentuan. Uste dut horretan bai esku hartzea ondilo egin behar dugula. Turismo jasangarria, oximoron, kontradizio intermini, nahi dena. Minon, 1900 urtetik gutxienez, lehentxagore bai, hondarbidearen osagarri bada. Zein da alternatiba? Begiak itxi behar dugu eta esan behar dugu desagertu arazi behar dugula turismo hondarbitik. Ez, zaila da turismo jasangarriaren aldeko apustua egitea. Ze jasangarritasun hori
desorekatu iten zaigu. Horregatikan, besteak beste, etxebizitza turistikoak ugaritzeari muga jartzea iduritzen zaigu, eta pauso bat eman genuen, bigarren pauso bat ere proposatzen da hemen, hirugarren bat eta laugarren bat ere egin beharko da. Eta benetan, egin diren ekarpenen artean ere deigarri entzaigu, eta deigarri esan nahi duzentzu oso positiboan, nola egin dezakegun, eta uste dut erronka modura planteatu daitekela, bigarren etxea daukatenei bertan erroldatzeko plangintza, benetan oso interesgarri duritu zaigu. Ia hori erronka modura hartzen den. Ez dut demora gehiago pasai naiz, eta gure aldetik badakizuen momentuan ezezkoa emango diegula zuen botu partikularrei. Beraz, bozkatzeari ekingo diogu, eta orduan, abotxanitzek aurkeztutako botu partikularraren alde, kontra, ez da onartu. PSek aurkeztutako botu partikularraren alde, kontra, ez da onartu. EH Bilduk aurkeztutako botu partikularraren alde, kontra, ez da onartu. Hortaz, irizpena edo diktamena presakatakorrika aipatu dudana bozkatu aurretik, horri buruzko aipatu dugun bizala, 5 minutuko saio egiteko aukera izango dugu, bakoitzak, eta gero bozkatzeari ekingo diogu. Beraz, Xabier, zuena da hitza. Esatekoak esan ditugu, nik uste nahikoa dela. Bakarrik esatea, bozkatu ondoren, bai eskatuko dugula lehen esan dut, eta orain berretxe egiten dut, gure bozkaren azalpena eskatuko dugula, eskerrik asko. Bozkatu da gero? Pentsatzen genuen bozkatu horretik. Irizpen txostena ez dugu bozkatu. Bale, ez, aipatzen genuen orain bozkatu horretik. Bai, azalpena baina esan dut, pentsatzen. Bai, talde sozialistak. Guk ere nik uste dut, ja, esan dagoak izan ditugu, eta hemen bogitzak ja bere planteamentuak agirien jarri ditu, eta nik uste dut ja gauzak esan direla. Konforme, eskerrik asko. Bai, Igor. Bai, gu gauzatxo txiki batzuk geratu zaizkigu aipatzeko, azkenean ez dugu balorazioa egin PNV-ren apoaren inguruko irizmen proposamenari. Eta, azkenean, bai, aipatu nahi dugu, bai denboratan eta bai momentuetan desegoki aritu zaretela. Iritzi diogu herriarena den dokumentu bat izan behar duela, eta hamarkada luzerako edo gutxienez izan beharko lukeen dokumentua izan behar dula, eta ez PNV-rena soilik eta hauteskunde batzuei erantzuten diona. Eta horregatik, ez zaigu bidezkoa iruditzen, egokia iruditzen. Akatsak dituen dokumentua da. Esaldi amaitu gabeak, zaldunborda, txingudiko zerbitzuak elkartearen adena aipatzen da, hainbat eta hainbat akats topatu ditugu idazketan. Baina bereziki kezkagarria iruditzen zaigu, eta hemen aipatu denez Mendeluren bizi berritzea eta Mendeluko lan mailaren inguruan eta bar, eta irizmenean jasotzen da, gaur orain bozkatuko dugun irizmenean jasotzen da 2 urtez lizentziarik ez direla emango Mendeluko bizi berritzek lanak egiteko. 4. puntuan
jasotzen da lizentziak etetea honako esparru eta erabilerei eragingo dien Mendelu eta Eskapatxulo, 11 Iruzubi, 12 Saurenea, 13 Planetak, 14 San Isidro eta 15 Eskapatxulo eremuetan eten egingo dira solairu, ez dakit dagoen urrengo horria, baina eten egingo direla da bozkatzera ekartzen duguna eremu horietan. Eta guk uste dugu Mendeluko biziberritze lanei epemuga hau ezartzea oso larria dela. Atzeratu egiten duelako asko eta gero diru laguntzetaz eta aritu ginenean gauzatzeko zailtasunak ekarriko dituelako. Hau ezingo litzateke hemen jaso eta uste dugu akats bat dela eta oso arriskutsua dela. Guk hori ez dugun, hau ez dugun nahi behintzat. Bueno, guk 7 arrazoitara bildu dugu, zergatikan ikusten dugun hasierako onespenaren aldeko botoa hemen behar dela. Eta errepikatuko ditugu lehen esantako batzuk. Esate baterako, Hondarbilak premiazko duelako plan orokorrak aurrera egitea, etxe bizitza publikoak eta zubietaren bidezko ekonomiaren diversifikazioa bereziki gauzatzeko. Hondarbitarrek ezinbestekoa dugulako gure zerbitzuko hainbat ekipamentu berri izatea. Ibilgailuen aparkalekua, azokarako gune estalia, edo Karmendarretako zentro soziokultural adibidez. Mugikortasunari agintaldi honetan eman diogun bultzadak, beste jauzi kualitatibo bat egiteko premia dugulako, bai hiriaren baitan eta baita hiriaz gaindi. Herritarrei plan orokorrari buruz gure hitzak eta gure ekintzak eskaini behar dizkiegulako. Hasierako onarpenak herritarrek prozesuan berriz parte hartzeko aukera ekarriko duenez, haien iritziak eta proposamena jasotzeko modu egokiena delako. Beste administrazioek gure planaz lehen informatu alizateko ezinbestekoa delako dokumentuak guk onartu eta hiei bidaltzea. Eta baimen eta lizentziak 2 urtera arte, uste dut aipatzen dela. Ez ematia neurri eragingarri bakarra delako, gure ustez, erabilera turistikoko etxe bizitza berriak ez jartzeko. Eta hori dela eta proposatzen dugu irizpena. Igor, pixka bat galdetu edo adirazi duzuna Mendelu eta Eskapatxulo, nor Iruzubi, Saurenea, Planetak, San Isidro eta Eskapatxuloko eremuetan eten egingo dira solairu berriko eraikuntzetarako obra lizentzia guztiak eta etxe bizitza bat bitan zatitzeko edo erabilera aldatzeko banatze lizentziak. Justu aurrerapenean egintzen formulazio bera da. Jarduerak ez hartzeko obra handien lizentziak ere eten egingo dira. Hori da, proposatzen dena eta aurre... ez dira inolaz ere... Ez, baina eske obra handiak, obra lizentzia, no jartzen du. Solairu berriko eraikuntzetarako obra lizentziak. Solairu berrietarako, baina ez etxe bizitza bat irgaitzeko. Bai, aurrerapenean ere horrela formulatu zen, esan nahi dut. Jarduerak ezartzeko obra handien lizentziak ere eten egingo dira. Eta, guk uste dugu honek birgaitzen obra handiak arriskuan jartzen dituela. Udalarketarekin hau kontrastatu eginda eta gainera plan orokorreko testuan oso ondo agertzen da Mendeluko mailan hartzen diren erabakiak gauzatuko direla plan orokorra zehazten den momentuan. Beraz, birgaitze lanak ez dira inolaz ere. Hori da gauza. Plan orokorra zehazten den momentuan edo adosten den momentuan. Baina Mendeluko obrak plan orokorra
onartu baino lehenagotik egiten hasi beharko dira baldin eta diru laguntzei sarbidea izan nahi baldin badugu. Bestela hor dago Baina idazketa honek hori bermatzen du. Guk zalantza handiak ditugu hori bermatzen denik, guk ez dugu horrela jasotzeik nahi, zeren zuk ongi esan duzun bezala plan orokorreko testua jasotzen du behin eta onartzen denean, eta lan horiek onartu aurretik adostu eta egiten hasi behar dira. Bestela, berriro errepikatuko dut, diru laguntzen epemugak bukatuko dira eta ez dute diru laguntza horien sarbiderik izango. Guk, ez dakit, ez da luzatzeagatik, minio, justu arkitektarekin horretan aritu gara. Bueno, orduan, diktaminatutako proposamena bozkatzeari ekingo diogu, aldeko botoak, kontrako botoak, beraz, onartua. Botoa azalpena. Bai. Nik nola ez dugun beste bilerarik egingo zeramaleok, beste udalbatza bat prestatzeko eta adosteko, nire ezina dirazi behar dizuet. Proposamen batekin joan. Proposamen horretan, Abotxanitzek egin zuen, Abotxanitz esaten dut, talde batek egin zuen, egin zuen proposamena osatuin genuen, aritu ginen horretaz, barkatuko diazu, minon. Minon, zirkuloa den edo karratua den, garbi jakin nahi nuke, ez dut eztabaidatuko irekiko dugu txanda bat, lau taldeok hitz egiteko. Ez da arazorik, minon mesedez, hau bidaltzeko eskatu bidan, Josu, eta bere ala bidalinean, bilera bukatu eta ja, venga. Bueno, bai, Hondarribiko EH Bilduko udal taldeak ezezko botoa eman dio, EAJaren tokiko gobernuak proposatu den Hondarribiko hiri antolamenduko plan orokorra hasierako onespena txostenari. Ezezkoa funtsean, bestelako hiri eredua defendatzen dugulako. Hau da, ez gatoz bat EAJak proposatzen duen Hondarribiko hiri ereduarekin. Gure ustez, proposatzen den hiri ereduak Hondarribia dituen arazoak etxebizitza alorrean, mugikortasunean eta barretan konpondu baino areagotu baititu. Halaber bada beste motibo sendoa aurkezteko txostenari ezezkoa emateko. EAJaren tokiko gobernuak erakutsitako jarrera itxia eta ezkorra. EAJak inoiz ez du bilatu oposizio taldeen parte hartzea apo berriaren diseinuan eta eginkizunetan. Ez gure taldearena, EH Bilduarena, ez da bestearena ere. Are okerrago, une orotan EAJaren gobernuak baztertu egin ditu gure taldearen EH Bilduarena, baita bestearena ere. Hori oso nabarmen ikusi ahal izan dugu gaurko udalbatzan. EAJ oposizioko udal talde guztien aurka eta oposizioak euren ekarpenak bukaturik EAJaren gobernuaren kontra. Hori da, Hondarribiko herritarrei eta adibidei jakinarazi nahi dieguna. Apo inorena baino, hiri osoarena izan beharko litzatekela, ez EAJarena. Eskerrik asko. Bai, Josu? Noemi. Sí. Perdón. Nada. El Grupo Principal del Partido Socialista ha votado no a la propuesta de aprobación inicial del plan. PSE taldeak ezezkoa eman dio PNVk aurkeztutako aurrerapen honi, apoaren aurrerapenari, batez ere, guk ere ez dugulako partekatzen EAJ taldeak proposatzen duen hiri eredua. Gure ustez, hiri eredu honek ez ditu konpontzen Hondarribiak etxebitzaren arloan dituen arazoak eta gainera larriagotu egiten ditu. Baina horrez gain, erabat kontra gaude. EAJ taldearen jarreraren erabat kontra ez baitu inoiz bilatu oposizioaren laguntza eta partaidetza. Are okerrago EAJak ezezkoa eman die eta ukatu egin ditu PSE taldearen proposamenak eta gainerako taldearenak eta horixe ikusi dugu gaurko plenoan.
gure ekarpen guztiak ezezkotu baitutu herritarrei, eta iritzi publikoari jakinarazi nahi diogu APOa guztientzako tresna dela eta ez gehiengoa duen taldearentzat. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ahotsan hitz udal taldeak ezezko bozka eman dio EAJaren tokiko gobernuak proposatu duen Hondarribiko hiri antolamendurako plan orokorraren hasierarako onespen txostenari. Ezezkoa funtsean bestelako hiri eredua defendatzen dugulako. Hau da, ez gatoz bat EAJak proposatzen duen Hondarribiko hiri ereduarekin. Gure ustez, proposatzen den hiri ereduak Hondarribiak dituen arazoak etxebizitzaren alorrean, mugikortasunean eta barretan konpondu baino areagotzen ditu. Halaber, bada beste motibo sendoa aurkeztutako txostenari ezezkoa emateko. EAJaren tokiko gobernuak erakutsitako jarrera itxia eta ezkorra. EAJak inoiz ez du bilatu oposizioko taldeen parte hartzea APO berriaren diseinuan eta eginkizunetan. Ahotsan hitz udal taldearena ez da beste taldeena ere. Are okerrago, une orotan EAJaren gobernuak baztertu egin ditu gure taldearen ekarpenak, baita beste taldeenak ere. Hori oso nabarmen ikusi ahal izan da gaurko udalbatzan. EAJ oposizioko udal talde guztien aurka eta oposizioak geure ekarpenak ukaturik EAJaren gobernuaren proposamenaren kontra. Hori da Hondarribiko herriari eta hedabidei jakinarazi nahi dieguena. APOa inorena baino hiri osoarena izan beharko litzatekelako eta ez EAJarena. Mila esker. Eskerrik asko. Badago erronka. Inon, gaur onartu dena hiriarena da. Eta herri ordezkariek onartua. Bazpadar esaten dut. Ze gero prentsan irakurtzen dut, agian ez dela demokratikoa izan. Noizbait irakurri nuen bezala, eta barkatuko didazu, baina bada demokratikoa. Dugun erantzunkizunari herritar gehiago konfiantza eman digutelako orain arte, gehiago, serioago erantzun behar digu, minozok ere bai. Oraingo azalpen hau arrazoizkoa dena eta gainera errespetatu behar duguna, adierazten du hasieran esan duguna. Baldez aurretik, ezezkoa genula. Eta prozesuan zahar ikusi dugunean, zenbait puntutan ez garela bat etorri, karo, adostasuna iristeko modua zein da? Amorrematia. Osa bada elkarrizketa, eta bestia da amorrematia. Eta orduan, uste dut erronka ondila izango dula aurrengo alkatiak, edo zein dela ere. Minon, bai esan nahi nuke, kontrasanez zizketan, etengabe esaten aritu garenean, honek denbora batzuk dituela, ez dugula gero harritu behar, ikusten dugunean, benetan ze denbora zari garen. Gustatuko litzaidake, zuek hemen segituko duzianek, arrakasta hundi jau izatea. Eta ez dut zalantzarik, eta mesedez ez gaizki hartu, ez dut zalantzarik bakoitzari garela, gure ustez, gure herrirako egokiena eta bideragarriena dena egiten. Niantenak. Norbaitek bestelakorik pentsatu badu, mesedez. Y ya me vas a perdonar, Noemi, pero hostil... Barkatu, Noemi, barkatu kedazu, baina, hostiz enemigos, no? Latinez ikasi dugunok, ez dakit hostilak izan garen, edo ez dakit txaikorrak izan garen, nik ez dut uste, baina tira. Entzun behar dugu, eta entzun dugu. Proposamenak aztertzera pasako gara.
Aipatu dugun bizala, proposamenetan gure abiapuntua 9. izango da. Gure gai zerrendan 9. zena, EH Bildu taldeak aurkezturiko proposamena Marinel itsasontziaz. Beraz, EH Bildurena da hitza. Bai. Hauteskunde kanpaina hurbiltzen ari da ziztu bizian eta saiatuko naiz ahalik eta bizkorren, aurkezten gure proposamenak honetan Marinel arrantzuntzia kultura ondarea izendatu eta apon horrela ageri dadila. Justifikatzeko zergatik aurkezten dugun hau aporen zerrendatu egiten direnean eraikitako ondareak, eraikinak arkeologikoak eta higigarriak eta ez da agertzen Marinela. Dagoenekoz badakigu bilakatu dela hiriaren ikurra, badira argazkiak atatzen direna asko, jende asko, zera branka aldetik eta txopaldetik ere. Gure asmoa ez da, eta hitz egin nuen Arma Plazako fundazioko arduradunarekin badakit bidean dagoela, baina iruditu zitzaidan batez ere eskaera honetan egiten dena Marinela apon aipatzea eta aipatu behar dela. Ez da gure zentzua. Ez genuke ulertuko ezezko botori jasotzea. Badakit horrela izan daitekela, ez dugu ulertzen. Borondate honez egindako proposamena eta gure ondarea, guztion ondarea, eurrezko arrantzuntzi bakanetako bat eta erakusgarri daukagula, eta gure asmoa da babestea eta hori, besterik gabe. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier. Beste taldek orain hitzartuko dugu. Beraz, Kalixa. Bai, eskerrik asko Txomin, arratsaldeon guztiei. Bai, badakite Xabier, Arma Plaza Fundazioko arduradunakin egon zarela hizketan, 4 puntu azaltzen dire mozio honetan, lehenengoa betetzen da, 2. ere egokia ikusiko genuke, 3. ere betetzen da, 2013 urtez geroztik funts publikoak daude, Hondarribiko Udalarenak eta Eusko Jaurlaritzarenak itsasondaren diru laguntzen bidez, Arma Plaza Fundazioak kudeatuta. 4. puntu hau aztertzeko modukoa da. Apoaren erredaktoreak ez du beharrezkoa ikusten Marinel ontziak zerrendatu behar izatea hiriko ondasunean artean. Aurreko puntuan Apoari hasierako onespena eman berri diogu, beraz aukera izango dugu datozen hilabetetan lantzeko ea Marinel itsasontziak hiriko ondasunean deklaratu behar den ala ez. Beraz horregatik gaurkoan mozio honi ezezko emango diogu, mino datozen hilabetetan argituko dugu eta elkarrekin landuko dugu. Eta eskerrik asko ekarpenagatik. Bai, beste taldea. Bai, arratsaldeon. Gu bat gatoz, EH Bilduk egin duen irakurketarekin, Marinel itsasontzia herriko ikurba da, gure identitatearen zati bat da, eta hau ondare izendatu eta babestea beharrezkoa iruditzen zaigu. Aipatu da ere, herrikoak ez direnen artean ere, arrakasta handia duela, sare sozialak ikustea besterik ez dago, eta gu ere, edo udala hau ere, hortaz aprobetxatzen da, eta marketinga egiteko, eta turismoa, erreklamoa egiteko erabiltzen da, ez? Eta beraz, etekina ateratzeko erabiltzen badugu, zergatik ez babestu. Aukera bai aprobetxatu nahi genuen, azken hausnarketa bat egiteko, eta da, denborak eman digun denboraz, distantziaz eta objetibotasunaz baliatuz, tristuraz ikusten dugula nola Marinel barkoaren inguruan lanean zebilen talde bat desaktibatzeko ere tartea topatu dela. Eta, tristuraz ikusten dugula. Aldeko bozka emango dugu. Zondo. Ez? EH Bilduk egindako proposamenaren alde. Kontra.
ez da onartu. Hamaikagarren zenbakia zuen EH Bildu taldeak aurkezturiko proposamena Nafarren gaztelua plakaz. Xavier. Eskerrik asko berriz. Nire biografian egunen batean idazten baldin badut galtzaileen ez dakit txapelduna, baina txapeldun ordea, ze hori ere galduko nuken. Eta honetan galduko du, harrigarria bada ere, lehen eta bide batez aprobetxatu dut, Gaizarrendatik eskatu dio alkateri bi proposamen kentzea, galtzeko azirelako eta gure ustez hauek galtzea, eta gainera lehen kalixari entzunda geroari begira konpon daitekela eta hori, esatuz bai, baina ez, onartu egiten du, kiroltasunez. Baina besteak gueman sartzea eskatzen genuena eta alardearen ondare uki ezinaren izaera bermatzea, pentsatu izan dugu hobeto gerora utzi, ia aldaketarik izaten den hurrengo gobernuan, zerbiritzen zaigu bai euskerarentzako eta bai gure alarderentzako importanteak izan daitezkela eta ez genuen galdu nahi. Baina honetan galtzeko prest gaude. Zede Montre. Eskaera da Arma Plazako Carlos lehena Espainiakoa eta bosgarrena Alemaniakoa erregearen gaztelua eta Nafarren gazteluari buruzko proposamena. Denok dakizu eta hemen gure historialariak bestela esan dezala, garai batean herri askeagoa ginenean, gero Nafarrokoa ginen eta egon zen Antxo Abarka, Iruñeko erregeak, bere agindupean eraiki zen gaztelua eta ez da ikusten. Eta ez dago babestua. Hori dago, gero etorri zen Espainiako enperadore horrek eta kristonor matzarra eraiki zuen, eta ni pentsatzen, gero ikusita zein baldarrak eta gaiztoak izaten dira erregeak, egin zutela tapatzeko. Nafarren gaztelua tapatzeko. Baina dozeik azutan hor dago. Hor barruan dago. Ideia ez da gurean plaka bat jartzeko, mozioan eskatzen duguna da plaka bat jartzea. Hori izan zen Enrique Lekuona zenaren ideia. Bera proposatu zuen, ez zuen lortu itea eta orain guk berreskuratu nahi dugu eta bietako bat eta prest gaude gure proposamen honetan bozketa puntuka egiteko zerbait irabazterik izango bagenu, ezta? Prest gaude galtzeko bere osotasunean ere. Guz egituko dugu pentsatzen bat, Nafarren gaztelua hor dago. Bateon batek ez baditu botatzen, espero dugu ezetz, hor egongo da ere eta egunen batean lortuko dugu horra aitortzea, ze induzketak egiten direnean agertuko dira, eta aitortzea batez ere gure herrira bisita datozen hoiei erakusteko gure ustez, orain dela gutxi topatu izan du errotarriak eta arrobi bat, jendeari esateko jaizkiren mendi magalean eta badaia arrobiak errotarriak egiteko eta garai batean hemen gaina negozio bat egon zen eta iruditzen zaigu hori ikasi behar dugula egiten eta ikasi beharko genuken horrela egiten. Orduan, proposamena funtsean da, bide batez eta lehen irakurri duan ez boto partikularraren aurkezpenean, hemen diktadura garaian eta memoria ariketa bat egiterakoan, alkate batek, udal batzak ere bere garaian, baina ez ziren demokratikoak, erabakia ezen demokratikoa, diktadura garaian eta hemen Hondarribian ez zegoen demokraziarik. Erabaki zuten, Errepublika garaian 154.000 peseta entruke erositako paradorea diktadurari erregalatzea, ez dakit peseta bat entruketa.
guk nahiko genuke hori atzera botatzea eta eskatzea udal honek behar duen bere ondarea bere eskuetan izatea. Eta gero ikusiko genuke nola negoziatzen dugun paradorea zer egiten dugun barruan, baina printzipioz abiatzea prozesu horrekin. Eta gero plaka. Barruan, jartzea eta guk eskatzen dugu plaka horretan Nafarroko Erresumaren armarria eta hurrengo testua, Nafarren gaztelua. Antxo Abarka, Iruñeko erregea, 935, 984. Eta orain, bozketa, jainkoak esan dezala. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Xabier. Beste udal taldeak? Eskerrik asko. Barkatuko diazu izazi, lusatuko naiz pixka bat, ontan. Motibatu naiz lehengo azalpenekin. Bueno, Nafarroko Antxo Abarka erregeak, lehen aipatu duzun bezala, gotorleku altxatu zuen, eta gero Antxo Zazpigarren azkarrak gotortuko zuen. Aipatzekoa da, populazio Nafarroko erresumakoa izan zela 1189an, 1200ean, Gaztelako Alfontso Zortzigarrenak kendu zuen arte. Eta 1203an Donostiako foru eman zion. Garai hartan, hiria erresuma batetik bestera aldatu zen, une hartako egokitasunaren arabera. 1256an, Gaztelako Alfontso Amargarren erregeak, Donostiaren eta Hondarribiko hiribilduak eman zizkion Nafarroari, itsasoaren eta lurraren errenta guztiekin. Naiz eta egoera pixkanaka itzuli zen, Nafarroa horrela ikusita, itsasorako irteera naturala itota Bidasoa ibaian zehar. Hondarribia Nafarroa ala Gaztela, ez zegoen zalantzarik hiribilduaren Nafarroako fundazioaz. Hondarribiak bere portu natural gisa egingo duen erreklamazioa etengabea izango da Nafarroaren historian. Eta bien artean, hala ere, lotura ekonomiko eta komertzial bereziak mantenduko dira. Hondarribiak berak, behin baino gehiagotan eskatuko du Nafarroara itzultzeko, 19. mendean urte gutxi batzuetan bakarrik. 1618tik 1655era, Hondarribiak Gipuzkoako batzar nagusietara joateari utzi zion, eta herritarrek Gipuzkoara itzultzeari uko egin ziotenean, Ermandadetik bereiztea erabaki zuten. Nafarroan, 15 urte egon ondoren, Hondarribiak berriro onartu zuen Ermandadean. 1702an Nafarroako gorteek Hondarribia itzultzea aztertu zuten, eta gaia negoziatzeko agindu zioten Aldundiari. Etzen aurrerapenik egin, baina 1754an berriz ere Hondarribiak ekimena hartu zuen, eta gortetan eserlekua emateko, eta Irun, Lezo eta Pasaiako juridikzio gobernua mantentzeko eskatu zuen. Oraingo honetan, diputazioaren utzikeriak proiektua ondorazi zuen. 19. mendean, zenbait erreforma egin ziren estatuaren lurralde banaketan, eta 1805an, Espainiako Carlos Laugarrena erregeak, Nafarroako erresumaren mugak zabaltzeko errege agindua sinatu zuen. Hondarribia, Irun eta Lezo barne. Manantzeak, Gipuzkoako batzar nagusien aurkotasun irmoa eragingo zuela aurre ikusitekeen, eta beraz, isiltasun handienarekin prestatu behar izan zen. Hondarribia, Nafarroarekin bat egitearen aldekoa zen. Irunen eta Hondarribian, Nafarroan sartzeko azken saiakera 1926 urtean izan zen. Urte hartako irailean Iruñera joan zen Irungo eta Hondarribiko zinegotziak osatutako batzorde bat. Eta bertan, Iruñako udalarekin eta Nafarroako foru aldundarekin bildu ziren bi herriak sartzeko eskatuz dokumento bat aurkezteko. Proiektuak ez zuen aurrera egin, presio politiko handiak zirela eta. Gaur egun, hiriaren Nafarroako fundazioari buruz ez dago zalantzarik eta ondare elementuek irauten dute. Ez bakarrik, Carlos Bosgarren gaztelua izenaz ezagutzen duenak, baita Erdi Arroko harresi esparrua guztiak era.
Nafarroatik datozenak. Gaur eguardian teknikoki konfirmatu didate, zuek esaten zenuena idatzian, 1975ean, udala Carlos Bosgarren gazteluaren estatuari paradorea jartzeko lagapenaren espedientea dugula udaletxean. Juridikoki begiratu beharko litzateke nolakoa den lagapena eta IG-zinearen lagapenari buruz udalak hartutako erabakiak. Ulertuko duzuenez ez du gaztirik izan espediente hori aztertzeko. Badakigu ere, Eusko Jaurlaritza estatuarekin negoziatzen ari dela paradoreen eskumenei buruz. Eskumen hori Eusko Jaurlaritzara pasatuz gero, kudeaketak hurbilagoak eta errazagoak izan daitezke. Plaka bat jartzeari dagokionez, orain egiteko dagoen azterketa dela uste dugu. Oraindik egiteko dagoen azterketa dela uste dugu. Eta ondare seinalitika integratuaren, parte hartzailearen, inklusiboaren eta eguneratuaren sare batetik abiatu beharko genuela uste dugu. Epe ertainean, lan hori hurrengo agintaldian egin beharko litzateke modu integralago eta orokorreagoan. Hori guztia dela eta gure mozioa. Zuen mozioari gure bozka ezezkoa izango. Bai, Itzol. Bueno, arratsaldeon edo ja gabon, ez dakit ja sordure, baina berandu izango da. Lehenik eta bain posten hau, gaur hemen ez dakit ponentzia historiko, baina baintzat historia aipagai dugula, nik ere aukera baletuko dut, ez. Eta, proposamen honetan, Carlos Bosgarrena Germaniako Erromatar Imperio Santukoaren eta ez Alemaniakoaren gazteloren izenez ezaguna den, eraikinaren inguruan dugu aipagai, eta bai guk azteko bai esango dugu, aldeko bozka emango digula honi, baina bai gustatuko lagitzai gukela, beste taldekin duten bezala ez, historian pixkat sakontzea. Eta hori, historiak dionez, aurretik aipatu zuten bezala, Antxo Abarka eta hemen bai beste aipamen txiki bat, Iruñako erresumako alkate eta ez Nafarroko erresumako alkate izan zenak, agindu zuen gaztelua edo proto-gaztelua edo eraikitzea, geroago Antxo Azkarrak gotortuko zuena, eta Florentino Porturen esanetan, gero Carlos Bosgarrenak horren fatxada edertuko zuena, ez. Aurretik Xabierrek aipatu bezala, 10 mendeetan hainbat gerra eta hainbat setio eta hainbat gertakari eren testigu zuzena bihurtu zen Armaplazan kokatuta dagoen gaztelu hau, eta aipatu behar da Iruñako eta Nafarroko erresumen azkenetariko gotorlekoa izan zen ere. Aipatu ere, Hondarribia izan zela erresuma honen azken portua. Jabetzari eta erabilerei dagokionez, 1876 urte arte, udalerriak usufruktu eskubidea auki zuen, urte hartan uko egin zion arte, eta ordan ja berez horren ustiepena galdu zuen. Eta geroago, 2028an ez baldin managokar, Maria Cristina erreginaren eukizun bisita bat hemen Gipuzkoan, eta enteratu zenan gaztelua salgai zegoela do, garaiko alkate gure laguntzarten Francisco Sagarzazuri erregu egin zion gaztelua erosteko, horrek zaukan ondare balioarekin, eta gauzakala Francisco Sagarzazuk 1928ko abenduaren 26an Gabonak murgilduta zeudenan, Hondarribiko udalbatzak erabakizun Carlos Bosgarrenaren gaztelua erostea, 145.000 pesetengatik, Franziska Urriza Donostiarra zela garai hartan bere jabea. Erosketa adostu zuten eta handikan hilabete beranduago hil zen Maria Cristina erregina, eta Sagarzazu alkateak hainbestetan aipatu dugun gure alkate maiteak edo, erabaki zuen bertan oroitarri bat jartzea gazteluaren patioan, Maria Cristina bere voluntadez edo bere iniziatibarekin pauso hori eman zena, ez? Eta 29ko abuztuan Miguel Primo de Rivera diktadoreak plaka hura inauguratu zuen, eta Francisco Sagarzazuri meritu zibilaren domina ere ezarri zion egun hartan. Hortik aurrera, 37 urte luzez, beste gerra bat, beste diktadura bat, eta 1976ko maiatzaren 25ean, Xaberrik izan bezala diktadura garaian, udalak
estatuari eta hala jasotzen da garaiko aktan, zesion gratuita baten bitartez ematen dio estatuari paradore nazional bat eraikitzeko asmoarekin. Mozioan edo proposamenean edo aipatzen da, 78ko irailean Manuel Fraga Iribarne diktadure frankistak, turismo ministro zenak garaikoak inauguratu zula, baina segon beste ilustre bat berak inauguratu omen zuela, izatez, generalik handiena izenez eta txikiena izatez, berak inauguratu omen zuen garaiko el emperador paradore nazionala deitzen zena, ez dakit norbaitek igual ezagutuko du argazki hontan, hemen erdian dagoen txurizko txikien ura Francisco Franco. Berak inauguratu zuen paradorea, 21 milioi euro, 21 milioi pesetako inbertsioa egin euki ostean. Aipatu ere inaugurazio gunean, generalisimoak edo diktadoreak Francisco Sagarzazuri hitz batzuk eskaini zizkiola. Eta ez da kasualitatea ere, egun batzu lehenago, gaur hemen dugun bustoa jarri zutela udalbatzan bertan. Eta beste behin reafirmatu behintzat, diktadoren kutxuna zela ezin genezakeuka. Eta aipatu ere beste kuriositate txiki bezala, huraxe izan zela Francoren azken bisita Gipuzkoan egin zuen turra hartaz, ez? Eta amaitzeko, aipatu behar dugu, ordutik estatuaren eskuetan dagoen herri ondareak, guretzat behintzat ulertu genezake udal eskumena izatera bueltatu beharko lukela, kontuan hartuta bere garaian udalbatzaren akordioa zesion gratuita bat izan zela. Eta bestetik plakari dagokionez, proposamen gisa, guri bai gustatuko litzaiguke agertzea, Iruñako erresumako errege izan zen Antxo Abarka eta Nafarroako erresumako Antxo Askarraren aipua jasotzea azken finean bi figura hauei esker lortu zuen eremu edo eraikin gotortu horrek gaur egun dainoko lortu duen fama, sona edo delakoa. Orduan hori, guretzat proposamen hori luzatu, eta batez ere hori, adierazle izan zilako, Hondarribiak eta bai Iruñako eta bai Nafarroako erresumek izan dako erlazio estua honekin ere bultzatzen zela. Eta mila esker. Eskerrik asko Itzol, ez dakit ditza Josu. Nik ezean pentsatzen parte hartzea, baina ya, después de tanto historiador... A ver, ni uste dut, bost motxian, porque azkenean, a ver, yo lo que veo, a ver, aquí hay dos propuestas. Bi proposamen daude hemen, alde batetik badago gazteluaren jasotza, udalerriaren aldetik, eta nik esan behar dut, Hondarribiko aldizkarian 4 kapitulu daudela paradoreari buruz, eta norbaitek informazio ikusi nahi badu, ez dakit zenbaki diren, baina Hondarribiko aldizkarian ikus daitezke 4 artikulu paradoreari eskaineta. Beraz, nahi duenak hor dauka informazioa eta aldizkari ikus dezake eta irakur dezake. Edozein kasutan, erosketari buruz esan behar dut, momentu honetan ez daukadalako argumenturik esateko hau erosi behar dela. Hau paradoren jabetza da, transferitzen bat egon daiteke, baina tira. Udalerriak eros daiteke eraikin hau, baina tira, ez dakite hausnartu behar den, baina momentu honetan nik ezin dut erabaki hau hartu. Izan ere, momentu honetan ez dago salgai, Espainiako ondarearen parte da, eta zein prezio dago, ez da? Nik uste dut, gai hau, borondate hona ulertzen dut, EH Bilduren partetik, baina momentu honetan, gai hau hausnartzean, gure ikuspuntutik, ez dator bat. Bigarren parteari dagokionez, kontuei dagokionez, gaztelu hau, edo edifizio hau, edo eraikin hau, entzundu dan bezala, erreforma asko jasan izan ditu barnetik. Eta nolabait, azken planoetan, eta uste dut gainera arkitekto bat egon dela, eta berak definitu zituela askotan planoiek, planoiek orain Madrileko kolegioan daudela, arkitektoen kolegioan, eta nire ustez dago arazorik hori guztia
analizatzeko. Parte bat Nafarrakoa da, eta hori katalogatu daiteke, eta erregulatu daiteke, eta nolabait erreformatu daiteke. Nik uste dut, historiaren parte dela, uste dut parte ondare uki ezina dela, eta parametroaren barnean dagoela, eta zentsu honetan, nik uste dut, nolabait espiritua izan daitekela hori islatzea, eta espezialista batek hori bizitatzea, hori kudeatzea, Madridiko kolegiotik, plano guztiak berrikustea, bai plano zaharrak eta bai plano berriztatuak, eta plaka bat jartzea, edo bi, edo behar direnak. Orduan, zentsu horretan ez dago arazorik. Hori bai, oraintxe bertan, kontua da, botoa eman behar badugu, guk ezetxe esan behar dugu, baina ez gaudelako ados espirituarekin eta proposamenarekin eta nolabait kreatibotasuna daukan proposamen batekin eta Bilduk aurkeztu denarekin, ez gaude horren kontra, baina kontu honetan ez dugu bideragarri ikusten besterik gabe. Erantzun. Bai.
Y a raíz de la eta mozioaren arira, Eusko Jaurlaritzaren turismo sailarekin harremanetan jarri ginen, eta esan digute administrazio guztiek arautu behar dituztela etxebizitza turistikoak eta gela turistikoak. Udalek dute eskumena hirigintza kudeaketan eta beraiek erabili dezakete, beraiek erabaki behar duten nola mugatu etxebizitza turistiko hauek, eta hori guztia plan orokorrean, apoan, biltzen da. Bestetik esan digute diputazioek kontrolatzen dutela etxebizitza horiek zergak ordaintzen dituzten ala ez, gobernu nazionalek beste araudi batzuk dituzte, eta hork ere esku hartzen dute, eta Europar Batasuneko eskumenak ere garrantzitsuak dira, eta ari dira araudi bat xedatzen epe laburreko alokairuentzat. Autonomia erkidegoek ere kontrol eta ikuskaritza egiten dute, normalean bi bidetatik, alde batetik egiaztatze prozedurak eta ikuskaritzak, bai ofizioz edo bai salaketen ondorioz. Badirudi erabilera turistikoko etxebizitza bat Eusko Jaurlaritzaren erregistroan erregistratu behar dela bere jarduera gauzatu ahal izateko, eta hori eginda Eusko Jaurlaritzak udalei txosten bat eskatzen die, galdetu zia udal ara guztiak betetzen dituzten, ez badituzte betetzen, erregistroan baja ematen zaie, eta egiaztatzen da Eusko Jaurlaritzaren eta udalaren eskariak betetzen dituela. Salaketak egiteko ere jarri da iruzurren aurkako bide bat, gaur egun esaten dutenez ari dira etxebizitzak eta erabilera turistikoko gelak ikuskatzeko neurrietan, eta ari dira egiaztatzen ea erregistratutako etxe bizitza guztiek benetan betetzen dituzten neurriak, eta gero ote diren etxe bizitza klandestinoak, hau da, erregistratu gabekoak. Erregistratukoekin Eusko Jaurlaritzak lehenengo gauza egiaztatzen du baduten edo ez ikur ofiziala, eta ez badute, bere izgarri hori ikur hori, zehapen bat irekitzen zaie. Erregistratuta ez dauden etxe bizitzen kasuan, hor nola lokalizatu, merkaturatze plataformen bitartez edo salaketen bidez. Orduan, iragarkiak aztertzen dituzte, ikusteko ea erregistro zenbakia baduten, eta ez badute erregistro zenbakia, horrek esan nahi du etxe bizitza hori ez dagoela erregistratuta, edo erregistratuta egonda ez dutela jarri. Bi kasuetan zeapena jaso dezakete. Eta bidalitako idaztean diote badela beste alderdi konplexuago bat, eta hau da, plataformeek ez dutela beti jasotzen helbide zehatza, eta horregatik ez dela erraza izaten horren atzean nor dagoen identifikatzea. Hori da arrazoietako bat, Europari eskatzeko araudi komun bat, ez batez ere plataforma horiek arautzeko, eta hauxe da erantzun digutena. Eskerrik asko, Noemi. Barkatu. Bai. Korrika egiteko gogonekin agian sintetiko egia izan naiz, eta igual ez dute ñabardura jarri behar zuen lekuan. Ados gaude, orain onartu den horrekin 2 urtez lizentziarik emango ez dela, baino datuak ditugu non ikusten den urtebetez eten zenean ere lizentziak eman zirela. Orduan, neurri bada, baina ez da infaliblea, eta beraz, iruditzen zaigu, eta naiz eta egia den, Eusko Jaurlaritzak ere baduen kontrolerako webgune bat, non zuk denuntzia jarri dezakezun, iruditzen zaigu udal mailan egiten baldin badugu jarraipen eta kontrol hori, ze egon badaude, eta inkluso babes publikoko etxe bizitzak jartzen dira olako alokairuan, iruditzen zaigu, naiz eta ematen ez diren, oraintxe bertan modu irregularrean dauden etxe bizitza horiek detektatzeko eta zuzentzeko lana badaukagula. Hori izan nahi nuen, eskerrik asko. Eskerrik asko. Orduan, proposamenaren aldeko botoak, kontrako botoak, ez da onartu. Hirugarren zenbakia duen EH Bildu udal taldeak aurkezturiko proposamena Hondarribiko udal musika eta dantza eskola sortzeaz. Zuena da hitza. Uste dut hau galtzeko moduko proposamena izango dela,
Ja, ordu hauetan, eskatuko nioke oraindik alkatea dugun jauntxitargiari eskatzea jaurlaritzaria, gu bezain besteko langilea ote den udalbatzaen aldetik, ze hauteskundek bi ordu eskaseta eta hemen lanean ari gara. Eskertuko nioke ere Kalixa, pentsatu dute ire ardura izan dut, Kalixa zinegotzi eta dizkideari kupia izatea eta ez kastigatzea kontra baldin badago esatea nahikoa dela eta onartuko nioke. Justifikatuko dut, alik eta modurik laburrenean zergatik legealdi honetan, hasi ginenean antolatu genuen, gure ekimenez talde bat orduan zoiko egoeran zegoen musika eskola, musika eta dantza eskola, eta ezoiko egoeran dago oraindik ere, txarmenen bitartez, eta aztertu genuen, ustak izen denbora, 6 hilabete, 8 urte betez, elkarren adostasunean, ez genuen lortu, nik uste datu interesgarria lortu genituen, eta ez genuen lortu. Eta orain ekartzea, badakit, gehiago dela gogo bat, eta adierazpen bat, oraingo indarrean dagoen tokiko gobernuak ez zuken aukerarik izango, baina oso polita izango litzateken hurrengo taldeari ustea enkargu bat Hondarribia izateko. Baneukan eta badaukat, ez dakit, uste 6-7 orrialdeko testu bat idatzita, aipatuko dizuen nondik hartu dudan. Historia bat egiteko 1889 urtean hartu dut Armaplazak argitaratutako unitate didaktikotik, eta igual, eskertuko nioke Kalixari, bereziki beraientzat pentsatu nuen irakurtzea nahiko luzea dalako, musika han eta hemen, eta da, 3. unitate didaktikoko irakasleen gida liburuan, ez dakizen bagarren horri aldean dagoen, baina, hogeta 3 garren horri aldetan dago. Irakurtzen baldin oso ez dut, gainerako pertsonen errespetuengatik ez dut irakurriko, eskatzen du aldeko botoa, eta batez ere kupida, ez luzatu mesedez. Eskerrik asko. Bueno, baina beste udaltaldeak, beste udaltaldeen txanda da. Kalixa. Eskerrik asko. Zer baino lehen, eskerrak eman nahi dizkiot Izaziri zuzenean, eta beste alderdi politiko guztiei, 2019ko abenduaren 4ean, Geroko musika eta dantza eskolako prozesua martxan jarri genuelako. Uste terdiz egon ginen lanean, zenbait eredu ezagutu genituen, eta benetan ekimen polita izan zen, elkarrekin ari ginen, Minon, zuk esan duzun bezala, ez dugu nolabait bukatu, ez? Alde batetik eskatzen duzue kulturetxeko edo kulturetxea eraikinaren izena aldatzea. Udalbatzak onartzea eta horrela agertzea eraikinaren sarreran. Orain dela 10-12 urte, batzorde batean, garai hartan zeuden gure lankideak politika gintzan, aztertu eta jorratu egin zuten izen ezberdinen inguruan. Izen ezberdinei buruz eztabaidatu zuten eta kulturetxea erabili ohi duten elkarte eta erakundeen erabilera anitza dela eta musika eskola ez deitzea erabaki zen. Beraz, kulturetxearen izenaz berriz eztabaidatu behar dela politikoki uste badugu, gure ustez beste formato batean izan beharko luke eta ez gaurko mozioaren bidez. Jarraian, Hondarribiko musika eta dantza eskolako publiko izateaz, zenbait gauza aztertu behar dire, bideragarritasuna, langileen egoerak eta baldintzak. Gure ustez, hau ere, ez dira mozio baten bidez hain garrantzitsuak diren erabakiak hartzeko moduak, beharrezkoa litzateke lanketa tekniko politikoa eta beste foro edo beste formato batean erabaki hori hartzea. Eta azkenik aipatzen da zuen idatzian kudeaketa txarra dela medio Hondarribiko musika dantza eskolako porrot egiteko zorian dagoela, irakasleak ez dutela beraien soldatak jasotzen, fakturak ordaintzeko dirurik ez,
maileguak eskatu beharra eta bar. Denon dakigunagatik egia da mailegu bat bere gain hartu behar izan zutela orain dela urte batzuk, erakinakin arazoak egon zirela, baina orain dela 4-5 urte, Hondarbiko musika dantza eskolari kultura saietik eskaintzen zaion diru laguntza izendunaren kopurua 95.000 eurotan handitu egin zela eta eskerostik kontuak ateratzen zaie. Eta ez dute arazorik urteko aurrekontuari aurre egiteko. Dena salduta, berriro ezetz esango dugu zuen mozio hori, minon berriz ere eskerrak egindako lanagatik. Bai, beste Igor? Bai, guk eskertzen duguna da berriro mahai gainean jartzea musika eta dantza eskolaren biziraupenari buruzko gogoeta hau, ez? Eta hemen aipatu den bezala, 2019an hizketagai eta nahiko denbora luzez jardun ginen musika eta dantza eskolaren inguruko ereduak aztertzen, aukerak aztertzen, baina ez erengatik edo zetorren zerbaitengatik, baizik musika eta dantza eskolak berak bizitutako zailtasun egoerengandik eta aberatsa izan zen lanketa, eredu ezberdinak azaltzera etorri izan ziren hainbat eta hainbat aditu, eta aberatsa izan zen, bai, baina gogorra izan zen era berean. Nik gogortasun hori nahi dut jarri mahai gainean, zeren hemen bizitzen ari ziren egoera oso gogorra zela transmititu ziguten, eta horrela bizitu genuen. Bai, baina nola da posible mahai horren bilakaera eten izana bapatean, eta inolako azalpenik jaso ez izatea. Hori da pixka bat galdetzen diodanan ere buruari. Ez dut ulertzen, eta hainbat eta hainbat aldiz, bilera horiei jarraipena, amaiera emateko jarraipena egitea eskatu eta erantzunik ez jasotzea. Ez dut ulertzen. Eta horregatik esaten dut, eskertu egiten dugula, nabarduretan sartu baina, hau da, musika eta dantza eskola izan behar duen txistulariena ere, eta bar, eraikinak, musika eta dantza eskola berak publikoa izan behar duenla balioan jarriko dugu, etorri ziren aditu guztiek esaten zutelako, neurri batean edo bestean, baina publikoak izateak zituen abantaiak askoz ere gehiagoa zirela orain arte bezala pribatua eta diru laguntzaen bitartez jardutea baino. Ez dakit eta azalpenik ez dut jaso zergaitik prozedura horri ez den amaitu. Zergaitik eten zen bilerak egiteari nahiko aurreratuta zegoen momentu batean, eta inork ezer esan gabe eten egin zen, eta ez dugu ezer gehiago jakin. Etxipen askotan aipatzen duguna, etxipena horrelako gauzak eragiten dizkigute. Lanketa partekatu batean izan, mahai bat funtzionatzen ari zena eta ezagupen ezberdinak eukiko genitula, eta helmugara iristerako garaian, hau da, erabakiak hartzerako garaian, eten. Eta gainera inolako informaziorik jaso ez. Guk mozioari aldeko bozka emango diogu noski, bereziki balioan jarriz, mahai gainean berriro gai hau ekartzearen gaia. Mi esker. Eskerrik asko, bai Josu. Bueno, gure botoa ere aldeko izango da. Nik, honera torri nintzanean gaur bira, 2007, hiru gauz nabarmenak azaltzen ditun gure interbentzio osotan. Bat zan autobusen asuntoa, betikoa, bigarrena etxe bizitzak problema sortze ziren momentuan batari etxe bat erre, edo dana hori
eta hori ikusi da, poliki-poliki, momentu honetan 4 edo 5 bizitza daukagu udaletxeak, eta hori baita ere zuzendu da. Porque hortuan, orden esaten zen, Josu, lasai, porque zerbait gertatzen balin bada, intxina dago. Eta hirugarrengo, y el tercer tema, que también nos preocupaba a nosotros, era el tema de música escola. O sea, no entendíamos cómo estaban en un barracón ahí. Ez genuen ulertzen nola zegoen musika eskola barrakoi batean, eta ez genuen ulertzen zergatik horrelako gai berezia eta gai garrantzitsua herritarrentzat zergatikan udaletxeak ez zion inolako kasurik egiten, ez diru laguntzat emateaz aparte. Eta udalak ez zuen inongo momentutan ahaleginik egiten erakunde publiko izateko musika eskola legegintzaldi osoan egon ginen hor tematuta eta ez genuen lortu. Zergatik errezena delako hor egon daile erakunde bat, kudeatuko duena, udalak emango du diru laguntza bat eta kitxo. Eta filosofia hau udaletxe honetan askotan gertatzen da. Urte buruan barrako joiei desagertu ziren eta kulturetxea agertu zen eta kulturetxeak hartu zuen musika eskola osoa, ez? Naiz eta kulturetxea izena izan. Kulturetxea erakunde pribatua da, erakunde bat, sozietate bat. Musika eskolak ematen ditu, maila guztietakoak, ikuspegi pedagogikotik eta programari dagokionez, erakundeak oso ondo funtzionatzen du, emaitza bikainak ditu, eta jende oso profesionala du, hori horrela da, eta esan beharra dago. Egintzen ahalegin bat, Xabier Isasik egin zuen ahalegin bat, eta saiatu ziren egoera homogeneizatzen, ze iruditzen zitzaigun publiko izatea oso garrantzitsua zela. Mundu guztiak ez du dirua, zenbateko jakin batzuk ordaintzeko, ez? Unas becas que diera al ayuntamiento o a través de una entidad pública. Orduan ulertzen nuen, beka batzuen bitartez, edo laguntza batzuen bitartez, fundazioa izan zitekeela formula egokia, ez? Gai horretaz arduratzen zen sozietatea ondo eratuta zegoen, legez eratuta, eta egokitzat iruditu zitzaidan, formula bat bilatzea udalaren bitartez, fundazio batekin, irakasle guztien egoera arautzeko, erregularizatzeko. Egin genituen hainbat bilera, ikusi genuen aukeretako bat zela fundazioa sortzea, bestea zela zuzenean udalak xurgatzea beste funtzionarioak izango balira bezala, horrek noski eskatzen zuen, azterketa batzuk gainditzeko gaitasuna, funtzionarioak egiten duten bezala. Eta hori etzen hain egokia, baina fundazioaren gaia bai ikusi zen egokitzat, egin genituen bilera batzuk, aurreratu genituen gauzak, eta azkenean gauzak modurik azkarrenean konpondu ziren, aurrekontua igota, aurrekontua 50.000 euro igota, eta horrela konpondu zuen, edo behintzat horrela baztertu zen, baina arazoa hor dago, arazoak nahi izan, ala ez izan, arazoa hor dago. Ze biharko egunean Eusko Jaurlaritzak esaten badu ez dagoela diru laguntzarik, hori bukatu egiten da, gerta liteke hori. Beraz, ez dugu modu iraunkorrean konpondu ez da ikuspegi sozialarekin ere. Ze gaur egun neskamutilak joan daitezen, musika eskolara joan daitezen, dirua behar dute eta dunek ez dute, eta ez dago bekarik. Beraz, arazoa ez da konpondu, ez antolakuntzari dagokionez, ez alderdi sozialari dagokionez, pedagogikoan bai oso profesional onak direlako. Beraz, arazoak hor dirau. Eta gobernu talde honek erabaki zuen ez ikusiarena egitea eta ez konpontzea eta
beste aldera betera begiratzea. Eta hori egin duzue, oso erraza da, konpon dezatela beste batzuek. Noski ez da nire eskumena, baina bai da nire arazoa. Hori da erabiltzen denez, kompetentzia ez, inkunbentzia bai ez, baina kompetentzia ere bai, zeudal asko dute eskumen hori. Beraz, horretan ari gara. Beraz, Xabierrek egindako ahalegina eta orain planteatzen ari dena, estatutuekin ados egon gara ala ez, baina uste dut, hemen eztabaida hau interesgarria dela eta merezi duela eta gai honi heltzea hurrengo legegintzaldian eta heltzea ez dakitze leku emango dio paz y lo resolvamos desde lo público. Eta espero dut alderdi publikotik konpontzea egiturari dagokionez, eta bekei laguntzei eta alderdi sozialari dagokionez, eta hau da esan behar nuena. Beraz, EH Bilduk egindako proposamenaren alde, kontra, ez da onartu. Eta gaurko azken proposamena, Agotxa Anitz udaltaldeak aurkezturiko proposamena osasun zerbitzu publikoaren defentsa bermatzeaz. Zuena da hitza. Eskerrik asko. Bai, gogoratuko dezue, 2021ko urrian sartu genuen mozioa bloke kirurgikoen berritze obra zela eta denbora pasada, orduan ez genuen babesik jaso, baina egoera asko aldatu da. Osasun Bidasoa plataformak ere garai honetan lan handia egin du eta babes maila handia lortu du, horren erakusle izan da, asteburu honetako manifestazioa, adibidez. Osasun Bidasoa plataformaren bitartez jakin izan dugu, bloke kirurgikoa berritu nahi duela Osakidetzak, eta horretarako ebakuntza gela berriak egin nahi ditu bigarren solairuan, duela 10 urte berritutako solairuan eta profesionalek esaten dute egoera bikainan dagoen solairua dela. Eta horretarako bertan dauden zerbitzuak eraitsi eta kanpoan prefabrikatutako barrakoi batera eramango dituztela zerbitzu horiek. Behin, bigarren plantako bloke kirurgiko hau egin eta gero, gaur egun existitzen diren bloke kirurgikoa berritzera pasako lirateke. Eta, gauza bat eta bestearen artean, 3 urteko prozedura bat izango dela aurreikusten da. Langile eta profesionalek kezka handiz ikusten dute hau berriz, ze aurrekoan bezain traketxa da planteatzen duten proposamena, bertan egongo diren soinuz, zikinkeri eta lan egiteko zailtasunengatik. Eta gainera, okerrena da, obra honekin ez dugula arazo nagusiena konpontzen, dela izan ere, azalera erabilgarria ez dugula gehitzen, ez dugula lortzen. Honi, gehitzen zaio gainera, profesionalen gabeziaren arazoa, izan ere, lanpostu hutsak eta absentziak betetzeko ez da behar bezala kudeatzen, eta behin-behinekotasun tasa oso altua dago. Lehen mailako arretako profesionalak falta dira, famili medikoa falta dira, pediatrak, erizainak, administrariak, baina berezikik eskatzekoa da, Bidasoako ospitaleko urologiakoa, erradiologiako, errehabilitazioko eta beste hainbat espezialisten falta. Gainera, esan bezala, lan baldintzak kaskarrabek eragiten dutena da, profesional hauek beste eskualde batera edo areokerrago zerbitzu pribatuetara jutea. Eta gainera, honek eragiten du, 3. arazo larri bat dela itxaron zerrenden amaigabe baten ostean agian tokatzen zaizula zure txanda, ez? Egoera honen aurrean, Agotxa Anitz udaltaldeak 4 puntuz osatutako mozioa onartzeko eskatzen dio udalbatzari, eta hauek dira. Hondarribiko udalak Osakidetzari Bidasoa ospitaleko bloke kirurgikoa berritzeko plangintzari buruzko informazio osatua eskatzen dio. Hondarribiko udalak Osakidetzari eskatzen dio Bidasoa ospitaleko bloke kirurgikoa berritzeko lizitazioa eten dezala, informazio osoa partekatu eta herri zein eragileekin adostu arte. Hondarribiko udalak Osakidetzari eskatzen dio Bidasoako langile taldea osatu dezala
herritarrek beharrezkoa duten osasun artatze egokia izan dezaten. Eta azkenik, Hondarribiko udalak mozio honen onartzearen berri emango die Bidasoa ospitaleko zuzendaritzari baita Osakidetzako arduradunei ere. Mila esker. Mila esker zuri, ez ditu, beste udal taldeak. Maria. Bueno, gu ere jabetzen gara, zalantzari gabe osasun publikoak gaur egun pasadugun pandemiaren ostean badituen zailtasunak. Eta lehen bezala, egoerari aurre egiteko modu ezberdinak daude, zalantzari gabe bat da pankartaren atzean jartzea, zilegi dana zalantzari gabe, eta bestea da dauden arazo eta egoerei aurre egiten saiatzea. Onartu zailtasunak daudela, onartu egoera ez dela denok nahiko genukena bezala, baina prozedurak eta ekintzak martxan jartzea. Urtetan Euskadiko osasun zerbitzu publikoa izan da herritarrek gehien baloratu duten zerbitzua eta zalantzarik ez daukat eta uste dute denok izango genukela, hori dela denok berriro nahi dugun konfiantza hori nahiko genukela. Eta horretan lana egiten ari direla, konfiatu nahi dugu ere bai. Duela gutxi jakin dugu, 7.600 plaza baino gehiago aterako direla datozen hilabetetan, eta hau pentsatzen dut programazio baten barruan sartuta dagoela eta egoera urte batzuetan egonkortzeko aukera emango duela. Honara etorrita berriro ere, epatzen da, profesionalek esaten dute ez dela aukera ona. Neri hori entzun dudanean pentsatzen dut, eta proiektua diseinatu dutenak ez dira profesionalak, hau da, edozein norke egin du prozesu hori, ez? Hori zalantzan jartzea. Nik noski ez daukate horretan hori baloratzeko gaitasunik, beraz pentsatu nahi dute lanketa eta obra horiek planifikatu dituztenak badaukatela ezagutza proiekturi aurrera eramateko. Uste dugu berrikuntza eta modernizazioa beharrezkoa dela eta zalantzari gabe osasun arloan gehiago. Eta orain gure ustez bloke kirurgikoaren lizentzia etetearen etetzea ez dugu positibo ikusten. Uste dute proiektua partekatua izan behar duela, guk ere Osakidetzari lehenengo eskaera horrekin bat gatoz, informazioa eskatuko da eta beste aurrean egintzen bezala informazio hori eskatu eta partekatu egintzen, baina guk ez dugu ikusten obra horiek gelditzeko pixuzko arrazoia. Uste dute berrikuntza eta modernizazioa benetan garrantzitsuak direla osasun arloan gehien bat. Beraz, esan dudan bezala, jabetzen gara osasun publikoak momentuetan zailtasuna dituztela, baina konfiantza daukagu hoiei aurre egiteko prozedura eta lanketa martxan jarri dela eta ez nahiko genuken epe motxean, baina seguro epe ertain batean aukera izango dela honi erantzun sendo bat emateko. Bai, beste taldeen aldetik. Noemi, eta gero Xavier. No, nosotros estamos de acuerdo, vamos a votar. Bai, gu ados gaude. Aldeko boto emango dugu. Ez dut, maztu nahi. Ze esaten du apok, Hondarribiko lurretan dago komarkala agian, Kalixa jakingo duen, ze esaten duen, osasun zerbitzui dagokionez gure hiri antolamendurako plan orokorrak ze esan beharko luke, ze esaten duen. Merezi dugu osasun aldeko instalazio egokiak edo eskatu behar dugu, baina, edozein kasutan guk aldeko goza. Xavier, ez dakit galdea retorikoa zen edo ez, minon... Ez, barkamenak eskatu behar nuen lehen kantatutako goplatxarragatik, baina ez da, retorikoa benetan zalantza etorri zaita. Ez, horregatikan. Alde batetik dago Zubieta, kampus teknologikorako eremua, eta beste aldetik dago Zubieta Urdanibia,
Eta Zubieta Urdanibian bateragarritze plana edo kompatibilizazio planaren bidez Irunek eta Hondarbilak adostu behar dute zer egin. Eta hortartean sartzen da Txingudi ikastola, hortartean sartzen da Bidasoako ospitalea eta beste eremu batzuk. Eta hori bi udalek adostu beharko dute. Beraz, ospitalerako, esan dezagun, handitze bat proposatuko balitz, bi udalek adostu beharko dute, adibidez, non den egokien. Ze orain arte Hondarbiko partian dago, baina, argitzagatik, Bai, minon, bateragarritze plan baten bidez egingo dela lanketa. Bai. Bozkatzearik ingo digu? Bai, proposamenaren alde. Kontra? Eta 15. puntua alkate dekretuen berri ematea, ez dakit galderarik baute dagoen. Erreguta galderak. Badago? Bai, galdera pila bat egongo lirateke, baina bi egingo ditut. Bata da, farolaren inguruan, kanpinaren parean, lur publikoaren okupazio bat eman dela eta idatzia sartu genuen, salaketa sartu genuen, ja duela denbora, eta ez dugu